Etorri Hendaiara, Irandatz kiroldegira, Kanalduderen historiako bigarren saskibaloi partida ikusteko. Gaurko menuan ipajaldeko derbia izango dugu, Hendaia Azparneren kontra, Hendaia etxen ari da. Regional 3 mailan, Nubelakiteneko eskualdeko 3. mailan. Eta partida horren aurkezteko nirekin dut Josu, Gabon Josu? Gabon denei. Saskibaloi gaualdi edeja, profitatzeko prestira, bai? Bai, seguro, partido polita ikusiko dugula. Esplikatzen alduzu agian ikusentzulentzat zure saskibaloian ibilbidea, zuk zer egin duzu jokalari, arbitro, entrenatzaile, denetarik, ez? Denetatik pixka bat, gaztetan hasi nintzen Irunen, jokalari bezala gutxi, epaile bezala asko, 16 urte, 10 nazional mailan. Gero 2 urte senior file bat entrenatu, gero tenun, familiakin denbora gehiago pasatzeko. Eta gero semea, Hendaian hasi zenean, gogoa berriro sartu, eta geroztik 10-11 urte, hemen nabil entrenatzaile bezala kadetezik eta alde guztiak entrenatu ditut. Eta, gero arbitro eskolan ere kudeatzen dut Andonikin batera. Lehenago epatutan bezala hor da, Kanalduren bigarren saskibaloi partida izanen da, Kanalduren historiako bigarren saskibaloi partida. Jadanik eman ginuen partida berdina, Azparne Hendaiaren kontra, baina Azparnen izan zen, eta egia jan paliza txiki bat izan zen, Hendaiak irabazi zuen 81 eta 70. Eta, sasoia pixkat frustrantea izan zen bitaldeentzat, zen Hendaiak huts egin zuen igotzea, eta Azparne justu mantendu zen 3. mailan. Aurten nola ikusten duzu partida bitaldeen artean, Josu? Lehenik eta behin derbi bat da, eta euskal derbiak beti plus bat daukat, ez? Gero, kirol maila begira, lehena 3. kontra, segeiago eskatu genezaken, ez? Ikusita Azparnen segertatu zitzaien iaz, gaur oraingo denboraldia kristonan izaten ari da, rekorra eta guztia, ez? Bai, egia gan Azparnek bere jekoja hautsi du joan den astean. Lortu ditu 9 garaipen regional 3 mailan, eta hori da Azparnen basket klubeko historiako jekoja, beraz, gaualdi edeja. Hori da, eta, Hendaia berriaz azkeneko partidan kale egintzun, eta horregatik etzen nigon, aurten ere objektiboa berdina da, talde hortarako egina dago, eta ikus dezagun. Oberena izango zen politena biek igotzia, baina hori tamalez ezinezkoa da. Ikusiko dugu, sasoinaren mukaeran. Orain partida gainean zentratzeko pixka bat, ikusentzulei esplikatzeko pixka bat. Ikusiko dugun partida da, iparaldean ikusten alden saskibaloi maila gorena, kasik. Bakarrik badago talde bat maila goragoan, da urketa, urkibit, ege bat mailan, beraz 2 maila gorago, baina bestenaz, Azparne eta Hendaia dira iparaldean ikusten alden saskibaloi maila gorena. Hori da. Eta jokalari edejak, bi jokalari edejak, ikusiko ditugu pixkat berantago zehazkiago, baina Azparnen badugu 2 metroko jokalari bat, Damien Barbie, eta Hendaian ere badira fisiko potenteko jokalari batzuk. Horretugu Iban, altura, saltua, azkeneko Euskal Star partidan danken txapelketare bazitzuna, eta, ikusgarra izango da partida, seguro. Azkarra, fisikoa, ez gara aspertuko. Ez, segur ez. Eta ipatu behar da ere, Josu, bi taldek jadanik jokatu dutela aurten bat abestearen kontra. Urrian izan zen, joaiteko partidan. Eta Hendaiak irabazi zuen, 77 eta 70. Partido ikusgarria izan zen, eta Azparnen gertatu zen, egoki lan. Eta ejan behar da, gauzatxo batzuk aldatu direla geroztik, zeren Azparnen bi jokalari falta ziren, Julen Riño Etxezarreta eta Olivier Grondea, eta Hendaiak ere pixkat unkitu du bere taldea, eta bi taldeak asko zobetu dira, erraiten alda, bi taldeak asko zobetu direla jaztik. Gaina, beti niri gustatzen zain esatea, partido beti desberdina dira. Zinzera lehengo partidoakin gelditu, zuzendu akatzak, ondo hintzen una mantendu, baina partido guztiak jolastu behar dira. Zinzera atera pentsatuz lehen irabazi genituen, nahiz eta 20 irabazi, beti atera irabaztea, asieratik.
Gaur, pixkat partidaren zentroan izanen den jokalaria, aipatzen aldugu Oian Sagarzazu. Oian Sagarzazu da Endaiako taldeko jokalari pixkat historiko bat, txikidanik Endaian izan dena. Eta udauntan, joan den udan, erabaki du Azparnera etortzea, Azparnen jokatzea. Bai, bere postuan kompetentzia ugari dago Endaian, 3-4 jokalari. Eta, minutuak nahi zitun, Endaiako taldean ezin zidioten aseguratu minutu horiek, eta, Azparnen lagunda, bizi lagunak bizitatzera, así que, primeran. Ikusiko dugu zendelako partida biziko duen berak ere, pixkat partido berezia izanen da beretzat. Entzun dugu epaileek 3 minutuak txistukatu dituztela, hasiko gira partidoan zentratzen gu ere pixka bat. Aipatu nahi nuen ere zurekin Josu, egalekoen desafioa, egalekoen partida. Zeren Azparnen badugu Julien Londaitz behar ditutako egalari bat, azken 2 partiduetan 28 eta 22 puntu markatu ditu, sutan dago azken 2 asteetan. Eta Endaian ere badago jokalari historiko bat, ostion aipatzen ginoen Oian Sagarzazu, bere anaia, Jon Sagarzazu. Piskat perfil berekoak dira biak, 3 puntuan oso trebeak, eta 2 taldean harimak. Bai, Jone gainea taldeko lehendakari ordea da. Egia da. Endaiako lehendakari ordea. Jone aurten egal pibota bezala jolasten ari da asko, ez dakit partio honetan ze posizioan hasiko da, baina barnek aldean, Andoni gustatzen zaio asko irikitzea zela. Asko gustatzen zaio, eta horrez, laugarren postuan jolasten duen jokalaria asko irikitzen da, eta horregatik Jonek egala baino, egal pibota bezala jolasten ari da. Ikus ezagun gaur. Bai, ikusiko. Eta azken desafioa ikustetan erko duguna, ikusentzulentzat, izanen da basen posizioan edo antolatzaileen posizioan. Eta entzuten dugu epailek lehen minutua txistukatzen dutela, minutu bat falta da partida txeko. Ikusiko dugu Julen Vrignon Txezarreta eta Xango Ginetx 2 antolatzaile gazte direla Azparnen. Eta Endaian maila gorako antolatzaileak ere dira, Patxi Batxategi, Kerman Etxeberria. Ikusiko dugu zer nola pasako den. Bai, antolatzailean izango da partida polita. 2 taldeak gainera eskar jolastea gustatzen zaie. Baloia beti antolatzailetik pasatzen da, 2-3 pase eta antolatzen dute jokua, así que, hor gakoa egon daiteke, antolatzaile postuan. Bai, desafio fisikoa ere hor izan bako litaike partida horretan, gero, aipatzekoa da ere, 2 taldeak oso ondo ezagutzen dutela elkar, eta lagunak direla aspalditik, izan direla 94-95 belaunaldi hori 2 taldeetan aspalditik elkar ezagutzen dutena, eta gaur egun gakoak bilakatu direnak senior taldeetan, eta normalki laguntasun giroan pasatu beharko litaike partida. Ondo ezagutzen dira, baina relazioa oso ona. Bi taldeen artean eta kluben artean ere bai, zentzu honetan ez dut espero inolako arazorik. Horritzen gira jazko partidan kanalduen pastu zen partiduan, falta tekniko bat txistukatua izan zera, Kermanen kontra. Kermanei asko gustatzen zaio hitz egitea, eta hitz egin. Hor, entzuten ditugu Azparneko entrenatzaileak. Agresibotasuna aipatzen du, Eta Josu utziko zaitut Endaiako bosteko aurkezten. Adrien antolatzaile bezala, Iban alero bezala, eta esan bezala Jon 4 postuan jolastuko du. Bigarren posizioan Patxi eta gure posta Arno. Arno, oso potentia dena. Normalki hau da izaten da bere posta gogokoena. Eta Azparnerentzat, Benjamin Dazke sartzen da lehenik, Julen Vrignon Txezarreta antolatzailea, Damien Bardier 2 metroko pivotea, Julien Londaitz behar, aipatzen nizuena, oso trebea 3 puntutan. Eta Oian Sagarzazu, Endaiakoa, orain Azparnenari dena. Bazen. Iparraldeko derbia ez da sekulan maila hain gora batean jokatu. Endaia Azparne, 2 talde lagun, baina gau biare dio. Irrebotea. Endaiak bere multzoko lehen postua txiki nahi du eta Azparnek bere saixoiko garaipen potoloena lortu nahi du. Eta ikusiko zein bururen gainean eroriko den Iparraldeko txapela Josu, gau honetan. A ber.
Iban Broalie, baloinarekin, eta ezkerretik, bikoa. Lehen kanasta. Lehen saskia. Bosgarren jokalaria markatuz. Lehen sistema azparnenentzat, lehen sistema, saiatuko gira Damien Barbe pivotea aurkitzen, ez, ateratzen du kanpora berriz. Hor, epatzen ginoen, basen desafioa, Patxi Batxategi, Julen Vrignon txezarretaren kontra, Benjamin Dazke, kanpotik, kanpora. Kanpora, baina egebote ofentsiboa, Damien Barberentzat, aipatu dugu, 2 metro horiek, garrantzitsuak zirela azparnenentzat. Pikenrola, Julenek bikoa eta kanpora. Egebotea Adrien Kriefentzat. Eta endaia, salu aujera, Iban Broalie berriz ere. Iban Broaliek berriz baloina. Beko marratik. Gogokin hasi da, Iban. Kasik. Endaiak ere, egeboteak lortzen ditu, egebote ofentsiboak, bai. Eta Patxi azpitik, eta pase oso edeja, Patxi Batxategin partez, eta Arnok bikoa, pinturan. Defentsa sartu, bi defentsa eraman, eta errex. Bai, eta kontaktua azkarra biokalarien artean. Eta irukoa Benjamin Dazkerentzat kanpora. Bigarren aldiz kale indu, baina bari du konfiantza dula hortik botatzeko, ez? Bai, konfiantza boka, jokalari altua da, metro eta 81, ikusiko dugu hor, kontaktua biokalarien artean, baina ez da deus txistukatua izan. Ja, alakotan zifatu behar duzu bai defentzan, edo erasoan bestela, bueno. Lantzaila, epailentzat. Hotza daude horrendik. Hotza daude. Eta desafioa, baloina Adrien Kriefentzat, defentsa kontaktua bada, kontaktua bada. Eta lehen txistukatzea, falta oian txagarza zurentzat. Agian, Josu, esplikatzen aldi guzu pixkat, nola pasatzen den saskibaloi partide bat, zenbat denboraldi, zenbat denborakoak eta? Bai, laurden dira, 10 minutuko laurden. Hiru laurden, lehenengo 2 laurdetan utxarte bat du talde bakoitzak. Eta hirugarren eta laugarren laurdenetan, 3 utxarte eska dezakezu. Nahi dituzun eran, bada salbu espen bat, azkeneko laugarren laurdenako 2 esken minututan, bakarrik 2 eskatu dezakezu. Naiz eta 3ak izan, 2ak bakarrik eman daitezke. Hori da. Eta partidoaren erdian, mitanean edo erdiko gutxartean, laurden bateko pausa bat ukaren dugu. Hori da. Hor, arazotxo bat bada iduriz markatzailean mahaian, beraz, epaile bat, joan da ikustera zer gertatzen den, berriz ikusten dugu hor kontaktua bideokalarien artean, epailek ez dute deus txistukatu, baina kontaktua bada, partido hasiera honetan kontaktua bada. Defentsa gogorrak dira, eta alakotan edo pitatzen duzu, edo botatzen dena, lurrera erortzen denari abisatzen duzu, baina zerbait esan, baina esan bezala, minutuko, bigarren minutuan gaude, eta, Bai, ageri da bitaldeak intentzio handiekin sartu direla haien. Bai. Motivazio ez aie falta, partiontako. Bon, jokoa berriz hasten ahalko da, arazoa konpondua izan da. Betiko jokaria ingo du, ekran, eta hori, txikoa jonentzat, eta bakura. Hori beretzat, lan egetxa, jonentzat. Hola usten badiote jaurtikatzen, zai esango dute, Eta hor falta. Eta falta ez dut kusi zegertatu den. Jonen tiroa begiratzen ginen, ez dakit heldu duen. Azpian gertatuko da zerbait. Baina baloia endaia jentzat izanen da berriz. Hori ikus dezakegun. Adrien Kriefek egin du alboko. Berriro, Jon utzi. Eta sistema berdina, jonentzat bikoa, labur. Labur, eta bere anaiak oian txagarzazuk egebote hartzen du. Eta Azparnea aujera horrein. Azparnek baloina Julen Vrignon txezarretak pasatzen dio oiani. Eta saiatzen gira Damien Barbia aurkitzen azpian, baina ez da inerretx. Bikoa Benjamin Dazkerentzat. Aurten samatzitik etorri den jokalaria Azparnenentzat. Eta... Lehenengo bi jaurketek kale inditu, baina konfiatzakin berriro saiatu eta barrura nengoan. Eta Azparnenentzako lehen 2 puntuak markatu ditu. Eta hor, jendaiak utz egin. Baina lapurketa, kasik lapurtu du Iban Broaliek baloina. Baina... alboko jortiketa izanen da Azparnarentzat. Ikusten dugu hor bikoa, tak, barnera. Baloina Azparnarentzat, Damien Barbe azpian aurkitu dute, eta pase oso edeja, Damien Barbiek, oian txagarza zurentzat. Mosketa arditik, eta pase lurrereko pase bigaina.
Ui, eta pase hori etzen hain edera. Ez, eskerrak ekutu duen. Eskerrak konkitu du, bai. Baloina endaiek errekuperatuko dute. Berri hori jokala... Ea sistema berdina egin duten. Suposatzen bai. Baloiak Oraingan ondo itzi dute joan. Baloina... Pasea kanpora, Adrien Kriefek irukoa eta bajura! Adrien Kriefek lehen irupundukoa lortzen duen narejentzat, baina azpakne berriz fite-fite beste eskualdera joiten da. Baloina Julien Tumurentzat. Julen Vrigno-Etxezarretak antolatzaileak sistema bat deitzen du. Kontaktua bada azpian, Kontaktua bada, baina jobot ofentsiboa Benjamin Dazkerentzat, eta bajura berriz ere Benjamin Dazkek. Hirugarren rebote ofensiboa, ja da. Bai. Ez baute ondo izten. Eta hirugarren rebote ofensiboa. Hor ikusten dugu ofensiboa eta saskia. Ageri da Josu jokalariak pixkat kesatzen hasten direla, besoak altxatzen ikusi ditugu epaileen kontra. Kanasta sartzen ez direnean, azten zea edozen aitzaki bilatzen, ez? Eta lapurreta Iban Guairentzat, lapurreta eta... Pikoa atera da eta egebotea Damien Parkirentzat. Aipatu duzu, Josu Iban Broiek irabazizuela mate konkurtsoa Euskal Star Gamean, azparnen gertatu zen Euskal Star Gamean, bera oso fisikoa da Iban Broiek, oso fisikoa. Eto, lehenengo aldaketa prestea. Zerbait ezaio gustatzen andorei. Bai, Endaiako entrenatzaileak lehen aldaketa eginen du, Patxi Behatxategi antolatzailea ateratzen da, eta Kerman Etxeberria, beste antolatzaile osoan bat, Endaiako historikoa, Josu? Bai, txiki-txikitatik, klubean. Iaz berean jagondu zen postu honetan. Eta alboko jortik eta azpanda jentza. Zonara aldatu dute, defentsa. Oian txagarzazuk irukoa eta kanpora. Kanpora egebotea Endaia jentzat. Eta Laister Zalu beste eskualdera. Ui, pase polita! Eta falta txistukatu da azpian. Zergatik Josu kontaktu batzuk txistukatzen dira eta azpian ziren beste kontaktu batzuk ez dira txistukatzen. Horria, epai galetu barka benik, baina, bueno, lehenik, kontaktu guztiak ez dira falta. Eta epaiak erabakitzen du zeintzuk diren falta, zeintzuk ez. Normalki, kontatu bat bada, baina abantaia ez bada, defentsak ez badu abantaia hartzen ez da ziflatzen. Zerraitik eten denbora ez badago inolako interferentziarik, ez? Orduan hori izan daiteke orain arte bitatu ez duten arrazoia. Eta ikusten dugu azparnen ere lehen aldaketak izan direla. Oian Sagarzazu atera da eta Benjamin Dazke ere atera da. Eta sartu direnak dira Guilen Blanchet eta Benjamin Perro egalean. Baloia azpandarentzat, Benjamin Perrok baloia eskuetan. Julenek azpian, kanpora Benjaminetzat. Polita, finta. Ui, labuja, baina egebote ofentsiboa berriz ere. Eta azparnek pikoa lortzen du. Eta 10-8. Laugarren rebote ofensiboa. Eta bigei bat. Aipatu du, Endaiaren fisikoa zaila izan entzela kontenitzea edo atxikitzea azparnarentzat. Eta ala gertatzen da, Arno ikusi dugu pivote oso fisiko bat dela, oso potentea. Eta hor, kontraerasoan, Endaiarek, Adrien Kriefen pasea, eta bum! Falta argia, besoa fetxi eta bai. Hori da, bikoa eta falta. Ze gertatzen da holako Josu, saskiratzea lortzean, baina falta badelarik, ze gertatzen da? Falta izaten bada jokalariak botatzen ari dira edo epaiak uste badu botatzeko akzioan dagoela orduan gehigarre bat ematen zaio. Hori da. 3 puntuko jokaldea izan daiteke. Hori da. Hor, jortik eta librea ukanen du Arnok. Eta kanpora, jebotea Endaiak entzat, Simon de Rivière sartu da eta jebotea lortzen du lehen jokaldian. Adrien Krief Barnera sartzen eta biko polita ikusi dugu airean luza zegoen dela Adrien Krief eta eskuinez biko polita. Julenek sistema deitzen du, blokeoa Damien Barbierentzat.
Eta hirukoa, hau prezipitatua zen. Bai, azkarra, botatzen du, teknika azkarra dauka, Julien. Defentsan aldaketak deitzen dira. Bai, hor Simon abantaia du. Defentsa polita. Endai generazioa hor pixkat desantolatua da. Baina Kermanek lortu du tiro bat atxemaitea, ez da sartu. Baina falta lortu du. Beraz, bi jaurtik eta libre ukango ditu. Eta uste du lauarrena ja, oraindik aurrera, ja, falta guztiak bi tiro. Eta bai, egia duzu, Josu. Azpimarratzea, azparnik jadanik talde jokalari guztien artean lau falta egin ditu. Eta orain, beraz, egin dituzten falta guztiek, endaiak maja gainera igurriko dituzte. Esan nahi baita, falta guztitan, bi jaurtik eta libre ukan dituzte endaiak. Kermanek lehena kanpora. Zailtasunetan, endaiak jaurtik eta libre. Bai. Arnok kale indu, Kerman ere, Carmenena normala ez da. Baina bigarrena bakura. Egia normala ez dela, zeren normalki Kerman oso trebea da. Eta endaiaken presioa. Igo dute defentsa. Ez da zonakako pres bat, baina individualki igo dute. Ondo atera da Azparne. Ondo bilatu du hor. Bai, falta. Argia gaina. Bai. Eta beraz, bi jaurtik eta libre Azparnaren Julien Londaizberentzat. Tumu. Hori du ez izena, Tumu. Azparnen jende guztiak ara ezagutzen du. Eta bera ere oso trebea. Normalki, baloia arazore gabe Barnera sartuko da. Baina, ez da gertatzen. Nervioak bi aldetan hori ikusten da. Ejan dugu, derbi bat zela, beraz bi taldeak zainen gainean zirela. Ara, bigarrena bai, Barnera. Azparne ere animatu da. Bai, Azparnerek ere defentsa ego du, baina endaiarek erretz pasa dute. Ondo jokatuta, pigon arteko. Beste pivote potente bat endaiarentzat. Eta publikoa ere hasi da animatzen pixka bat. Bai. Ikusten dugu hor, Benjamin Konjo. Bikoa, Barnera. Damien Barbi azpian, baloinarekin. Bai, polita, movimentua, bai. Utsi zutxegin. Zein estu polita. Trebetasuna. Zango azpitik. Eta hor kontaktu azkar. Baina, Andoni Kexaka. Epaiek esplikatzen. Ikusiko dugu berriz. Zangoen azpitik Kermanek. Hori mina ematen du, Mina ematen du. Zure horea galtzen duzu. Arbitroak esplikatzen eta arrazoia dauztu. Defendatzailea vertikalki saltatu du. Kontaktua egon da, lehen esan bezala, baina hori zintzaio defendatzaileari petiatu. Ulala. Hor ere kontaktua berriz ere. Eta Sanek, ebasketa, lapurketa. Azparne zalu aujera eta irupundukoa Julien Tumurentzat kanpora. Hori ajaroa da pixkat ere beretzat. Normalki hola bakarrik libro delarik. Barnean etortzen da. Irukoa... Oraingoan bai. Benjamin Perrok, irukoa Barnera eta Azparne urbiltzen zaioen daiari 17 eta 12. Azparne presa egiten ari da, baina zonakako presa. Hori da. Baloia endaiarentzat, Simon de Rivière. Eskuinarekin eta bajura, plantxarekin. Polita. Movimentu polita, bai. Teknikoki polita. Eta endaiak bere presioa utzi du iduriz. Bai, neke ere bai. Irukoare. Ikoa, labur izan da girenintzat. Sim Konjok, lapurreta Azparnarentzat. Bai, hiru jokalari berden artean sartu eta hor saiasun. Bai. Eta falta. Falta Simon de Rivierek. Lehena. Aldaketa Patxi berriro, barrura. Bai. Azparnarek ere aldaketa preparatzen dute. Olivia ez? Bai. Sartuko den jokalaria Azparnarentzat, berak 42 urte ditu, 42 urte,
eta ejan dezakegu dela azpandajentzat jokalari fisikoena, Ez du, adinak ez du zure fisikoa, bueno, nirea bai, baina... Eta nirea, boroz. Baina Olivier Grondenentzat ez da ara, berak du gorena saltatzen, berak du fiteena lasterka egiten, boxeoa ere egiten du bere denbora librean, beraz... Bai? Bai. Jokalari oso fisikoa, 22 urte, baina oso fisikoa. Azpiko jortik eta azpandakentzat, Olivier Gronden ikusten du baloiarekin, eta lehen saskiratzea Olivier Grondenentzat. Finta, joriketa finta egin, defentsala saltatu. Lehen jokaldian, ze polita. Ikusten dugu, errepikapena. Bai, finta, eta taulapera, eta barruna. 21-14. Bai, 21-14, azpandajek baloia. Bai, eta barrura. Bigei bat. Bai. Bikoa lortu du Benjamenek, eta jaurtik eta libre bat ukango du, gainera. Kexaka baino niretzat garbi esan da falta. Bai. Azken momentuan. Hor ikusten dugu Hendaia jentsaskiaren errepikatzea. Bai. Entzuten dira, jokalariak asko mintzatzen elgarren artean, badira gauza batzuk zuzentzeko, bi taldeetan. Bueno, badi Hendaia errebotei hobeto izten ari dela, eta azparnetartetik saskiratzeak sartzen ari direla. Izan dute hasiera bat, nahiko jaurketa ez zirela ondo botatako jaurtiketa ziren, baina ziren sartzen. Hori da. Hola. Hor falta ikusi duzu zuk ere, Josu, nik atzetikan blokeoa aski polita ikusten nuen, ez dakit? Baloia mandu, niretzat ere baloia argita gabaria, ikusten agian... Hor da, pum. Bai. Ez dakit zineni, Juline zifatu badu, bai, falta da, amalaua berriz Pierreri zifatu badu, Pierrena garbia zen, baloia mandu, ez du korputza ikutxu. Bueno, emaitza da... Baina alakotan normalean, beso zinguratuta eta besoren bat geisten bada... Bai. Bailek ez dute maite. Bueno, emaitza da Benjamin Konjo jaurtik eta libren majara joan dela, eta biak sartu dituela. Biak bagnera. Eta Hendaiak berriz distantzia pixka bat emaiten du 23 eta 16. Zazpi, baloia reskuratu. Eta Sanek bailoak galtzen du eta lujean egoiten da, min hartu du. Eta Hendaiak ez du aprobetsatzen, baloina galtzen du. Ze gertatu zaio azparneko antolatzaileari. Bai, golperen bat begian. Ikusi dugu, bai, begian bildu dela. Ea hor, ikusten dugu zerbait. Mandio, bai. Kontoa pixka bat, bai. Bai. Beste aldaketa bat, Hendaia jentzat. Bai, normala. Defentsa terreno guztian egiten ari direnez, nekea hor dago. Bai, ikusi dugu defentsa igo dutela. Bai. Eta Benjamin eta Sanek igorkutu dira baloia, azpanda jentzat. Baloia azpira, Pierre jentzat, Pierre Fouquet. Ondo defendetuta, bai. Ondo defendatzen, Hendaia jeke, Eta Gilenek bikoa, ezkertxega, eta Maja ondoan bikoa Gilenentzat. Hendaiak 23, Azparnek 18, 36 segunda falta dira lehen laurdena bukatzeko. Eta publikoa hasten da animatzen ere. Polita, mosteketa. Eta Azparnek baloia berriz irabazi du. Azken eraso baten egiteko denbora ukanen dute. Azken 20 segundak. Ondo atera presetik. Bai, komplikatzen zaie erasoa. Baina 10 segunda falta dira. Ea ze egin duten azpandarrek. Blokeoa, Sanentzat. Olivier Grondenek baloia, Maja egin ondoan. Eta gutxiz atera da baloia. Eta lehen laurdena, hortan utziko dugu. Nola laburbiltzen aldugu lehen laurdena Josu? Azpandarrentzat pixkat zaila astapenean, Hendaiarentzat fisikoa anitz astapenetik, hori da? Bai, bit talteet nervioso ikusi ditut, hasieran. Azparne utz egiten, jaurketa esan dezagun erresak, Hendaia errebotea ondo itxigabe,
Eta gero minutua pasala, ni uste bi taldeak ja konfiantza gehiago hartu dute, orain Asparnek sartzen ari da jaurtiketak. Portzentzaren normalean, kale bat edo bi, baina normalki sartu behar diren sartzen. Eta Hendaia, bai, fisikoki hor ondo kargatzen ari da rebote ofensiboa. Eta, bueno, hola suposatzen dut izango dela partida osoa, Ea, entzun intugu entrenatzaileak, Asparnekoa. Ok, donc c'est à nous de contrôler ces mecs-là. Dès qu'on est plus concerné par le rebond off, on contrôle le porteur de balle, on le contrôle plus haut même. Rebotea berriro ondo iztea, ez bakarrik jokalari altuak ere kanpotik sartzen direnei ondo izteko, bai. Ivan, il est athlétique, il est rapide, tout ça. Et si on lui laisse 4 mètres ou 5 mètres dès là, il est encore plus... Eta bai, aipatzen dute Iban Roalier, aipatzen genuena guk ere, oso fisikoa dena. Behar dela goragoa txiki, behar dela defentsa igo, Iban Roalieren gainean. Et en attaque, on a été très bon quand on a fixé, passé sur tous les systèmes, même hors système. Bai, erasoan orain hobe ari direla, sistemak erabiltzeko. Ici, derrière les écrans. Mettez des vrais écrans, s'il vous plaît. Bai. Eta blokeoak ondo iteko. Blokeen garrantzia, hori primordiala da Asparnakentzat. Tiro garbiak ukaiteko blokeen garrantzia ezinbestekoa da. Eta bigarren laurdena hasiko dugu, 23-18 Hendaiarentzat. 5 puntua intzina. 5 puntu ez dira zer saskioloian. Gutxi da. Baloia Asparnakentzat. Olivier Grondenek alboko jortiketa. Lehen sistema. Eta tiroa ukatu du Benjamenek. Bueno. Bigarren demora baten hartzen du. Eta tiro afkusa. Etzen polita tiro hau. Eta azkar gainera, ez zuten inoenako presarik. Bai, bitxi. Lehen demoran tiroa ukatu du eta bigarren demoran defentsa ondoan zarerik hartu du. Jaurtiketa horiek ez zaizkigu entrenatzaile inola bat estartzen, Hendaiak orain baloena irukoa Jon Txakarzazuk eta Labu, baina bigarren xantza bat badu, ateratzen du Adrien Kriefentzat, Adrienek ere irukoa, eta kanpora berak ere, eta egebotea Pierre Fukerentzat. Entrenatzaileak benzen garrasikaz, hori izan die, kanpoko jokalariak istea, rebote defensiboa gordetzea. Eta esan eta pasa. Eta hori da. Ikusten dugu gora igo dela, Pierre Fouquet egebote hori japatzeko. Gero falta garbia. Olivier Grondenek, baloia kanpoa, bikoa eta kanpora. Egebotea Benjamin Konjok. Patxi behatxatekik baloina orain. Basea. Adrien Kriefek lehen egidagoa pasatzen du, kanpora ematen du, berriz bajura, eta zedo maia. Ondo mogitutatzen hon, bai. Ondo eraikia zen erasoa. Aiba! Kasik galdu dute baloina Asparnarrek. Eta kuts sistema deitzen dute Asparnarrek, lehen blokeoa, bigarrena. Txapela, tapoia, Benjamin Konjok. Altua da bera ere, oso, eta falta. Eta arriskutsua, falta hori egitea. Azkeneko laurdena izango balitz. Horrek, antikiroltasun. Bai, hor limitean, Zer da beraz, antikiroltasun falta bat, esplikatzen aldi guzu hori, Josu? Funtza da, ez duzula baloia jokatu nahi, nahi duzuna sartzea edo denbora gelditzea, beraz. Ez da falta normala, bi jaurkit dituzu eta gainera ez egiten duzu baloiakin. Hor falta normal bat txistukatua izan da, baina egan duzun bezala partide bukaeran balitz. Agian antikiroltasun falta bat izango litaike, falta hori. Lehen jortiketa librea kanpora, Benjamin Konjorentzat, eta bigarrena Bachnera. Bachnera eta Hendaiak, 24 Asparnek 18. Hor mantentzen da, zazpi, bost, sei, ekran. Polita, backdoor, polita. Oso oina, bai. Eta Asparneko antolatzaile gazteak, San Goienetxek, pase edera lortu du. Eta presio polita horrein, Asparnarek baloina rekuperatzen, pase polita. Olako defentsa ganazta merezi du. Bai. Asparnarek denbora hartzen dute haien erasoa antolatzeko, eraikitzeko. Baloina...
Hor, zaitasunetan sartu da. Azparneko base gaztea, San Goienetx, baina falta bat lortu du. Beraz, Azpandarrek baloina atxikiko dute. Nik uste dut Olivierrek hori izan diola. Urrengoan errexago egin atera baloia, bera, eta ere Damian preste duden botatzeko partize posizionan. Esperientziako gizonak, 22 urteko gizonak, aholku edekak emaiten handizkio 19 urteko antolatzaile gazte bati. Hori da. Eta lehen jaurtik eta librea San Goienetxentzat Bajnera. Eta bigarrena, kanpora. Azparneko 21, Hendaiako 24. Bien arteko desberdintasuna txipitzen da, baina orain hirukoa Jon Txagarzazuk eta berak ere kanpora. Bigarrena Patxi Behatxategik eta hirukoa Bajura. Patxi Behatxategirentzat hirukoa berriz Hendaiari 6 puntua intzina emaiteko garrantzitsua zen hiruko hori. Bai. Azpandarrek Damien Barbi atxemaiten dute azpian, pinturan eta oso ondo, movimendua. Ejan dugu, bere 2 metroak garrantzitsuak izaten altzirela partido horretan. Eta bigei bat. Polita, Bigei bat, saskiratzea eta falta Adrien Kriefentzat. Aldaketa Azparnerentzat, Olivier Gronden egalekoa ateratzen da eta Oian Txagarzazu sartuko da, hor berriz ikusten dugu falta eta Adrien Kriefen bikoa. Kanasta polita, Kanasta polita. Nola kontrolatu du bere gorputza, salto eginez. Luzaz egoiten da airean, Asko gustatu zaio lako kanastak. Eta jaurtik eta librea Bajnera ere. Hendaiak berriz 7 puntua intzina hartzen. Hortan egon da desberdintasuna, partido astapenetik, 6, 7, 5 puntu hortan. Pase hori, ondo borrokatuta, Azparnek, baloina txikitzen, hirukoa, kanpora. Baloi guztiak ikutuz, Bai. 2 metroiek egor nabaritzen dira. Polita induna, Ze salbatu du, salbatu du baloin hori San Goienetxek. Baloina berriz galtzen dute Azpandarrek eta Patxi Behatxategik salu beste eskualdera, bikoa eta kanpora. Agian pixkat salu egi, ez? Bai, hor zeu, Iban ondoan zeukan bakarrik, bueno, ezagutzen dugu Patxi, onerako edo txarrerako. Hori da, eta gilean, falta Patxi Behatxategirentzat. Bilatuta, ondo bilatuta, falta da. Ontso provokatu du, ez? Provokatu du eta falta da. Hori da. Geri da, Benjamin Konjo epailearekin mintzo, falta hori buruz, seguraski. Ikusten dugu Azpandarren baloi galtzea, Patxi Behatxategiren lapurreta eta bere bikoa kanpora. Zan bezala hor Iban bakar bakarritzen hor. Bai. Base hori ere. Zaiajek. Zaia. Iban Broaliek eta polita, Azpandarreko entrenatzeileak abisatu zuen behar zela Iban Broalia txiki eta berak sartu bezain fite, berriz ere bikoa. Ondo dabil erasoan Ibanek. Ondo dabil. Konfiantzakin, ez dukale egin. Irukoa, rebotea. Zer gertatu da hor. Zere kontaktua. Zeinei, Adriani. Sanek golpe bat bildu du iduriz eskuin belaunean. Lujean egoitzen da Azpandarren antolatzailea. Golpe simple bat deno ongi, ez? Ez da deus hautsi, ez da deus... Espero dugu inorez. Espero dugu. Ez, jogatzen segitzen halko du, arazori gabe. Baina Azpandarrek alere prekauzioz aldaketa bat galdeginen dute, Julen Grignon entxezageta antolatzailea sartuko da, Sanen ordez. Eta Benjamin Dazke ere, egalekoa edo egal pivotea sartu da, Gilen Blancheren ordez. Azpiko jortik eta Azpandarrentzat. Eta oso pase polita. Benjamin Dazkek hor bi pivoteen arteko konexioa, pinturan, eta presioa Azpandarrentzat, defentsa altua.
Eta bai, Jon Sagarzazu ez da konfiantzan utxe egin ditu, baina emaiten du. Bilenak kale eta hirugarrena asko pentsatuta gero, Hori da. azkenean bota eta... Bi finta egin eta hirugarren aldian Bagnera, Endaiak 35, Azparnek 25, partidako desberdintasun handiena, 10 puntu. Falta garbia. Falta. Eta inolako zentzu gabeko falta, ez dakit. Bai, antolatzaileak jadanik bere jokaldia bukatu zuen, oztopatua zegoen jazpian. Ez. Arno, ez duzu arrazoiak, eskuak jetxe dituzu azkeneko momentuan. Bai. Bai. Jokalariak ez du agazoin. Kesatzen da, baina... Pase polita. Hori da lehenko bai, Lehengo saskiratzearen errepikapena. Eta orain, Julen Vrignon Etxezarreta antolatzaileak, edo baseak, bi jaurtik eta libre ukanen ditu. Iskat desberdintasuna murrizteko, laburtzeko, 8 pundura berriz ekartzeko Azparne. Andoni kexuka dabil Agnoren... Bai, Endaiako entrenatzailea entzuten dugu, ari dela plenitzen. Azpimarratzekoa da ere, jaz kanalduden ikusi ahal izan genuen partidan, Azparne eta Endaiaren kontra. Iban Roaliek, kriston partida atera zuela, egin zuen bere sasoineko partida hoberena, eta Azparnek zaitasun handiak ukantzituen. Gelitzeko, jokalari zaila da gelitzeko. Eta Julen Vrignonek... Biak sartu, bai. Biak Bagnera. Eta beti defentsa berdina, Azpandarentzat, defentsa altua, presio handia. Baina Agnorentzat ez da arazo bat. Ez da arazo bat, saskiratze erretxa, falta egin eta beste eskualdean, hop! Saskiratze bat, arrapatzeko. Desberdintasuna beti... Bai, amarrera jungigo da, diferentzia importanta izaten da, Horpostean, bai. Polita! Polita eta kanpora. Gutxiz, baina kanpora. Bai, finta ederra inez, korputzarekin, baloiakin. Eta lapurreta polita, Benjamin Dazkek eskua ezagidu momentu honean, toki honean. Bai, porte de bal. Bai. Zer xistukatu du epaileak, esplikatzen aldi duzu, Josu? Bai, baloia eskua beko aldetik sartu du, erreglamentoak ez duzte, funtza da, baloia azpitik hartzen baduzu, kontrola erresagoa du eta abantaia dezakezulako, beraz, hori ezin da, erreglamentoak ez du baimentzen. Zaizu eskua, baloia azpira... Bai, baloia kontrolatu zu behar duzu eskua goiki edo boan, bainez behan. Eta ikusten ginoen, Azparneko antolatzailea, etzela pozik, falta horrekin. Nietzako ere garbia izan da. Baloia azpira Agnorentzat, Endaiarentzat, eta blokeoa. Hor, pixkat... Bai, hor esan bezala, eskua jetxi eta falta. Izan denen abez, haber ikus dezakeun. Bai. Seinalatu du eskuakin... Nik denborean berean egia egan aski garbia ikusten nuen. Ez dakit arbitroak beste zerbait ikusi zuen ala ez. Eta utxartea. Utxartea, badira gauza batzuk zuzentzeko. Berriz ikusiko dugu. Baloia azpira Agnorentzat, eta... Ni pitatzekotan gorputzakin. Gorputza bularrakin bultza egiten du eta desekilibre baino eskuakin ez. Zuzan batzala eskuakin garbia izan da baloia kutu dula. Beste angulu batean, Damien Barbie eta... Bai, ez dakit, zaila. Eta hori, ikusten dugu jokalariari pixkat etzera pozik. Ikusten dugu Endaiaren aldetik sistemak markotzen. Presa usteko zerbait prestatzen dira. Bai, zen azkenean, Azpandaren presioa aski ontsa martxatu da, baloi batzuk lapurtu dituzte. Bai. Pixiko ala segituko dutenetz. Oraingo laurdenean, Endaia da lau faltara iritsi dena, lehenago. Azparneri bat falta zaio. Bai. Baina normala da, jolasten ari diren bezala, gogorra eta... Hori da. Defentsak gora direarik, presio altua, azpian ere kontaktu asko, beraz, normala da falten kopurua igotzea. Eta bi jortik eta libre, Agnorentzat. Aipate genuen, partida intzin azpiko desafio hori Damien Barbie eta Agnoren artean garrantzitsua izanen zela.
ikusi dugu Damien Barbiek saskiratze batzu lortu dituela ere, baina Arnok azpian ere bere... Bai, biek bere lan egiten nahi dira, eta ondo Hori da. gainera, biek. Eta bigarrena kanpora Arnokentzat, eta egebotea Iban Broalierentzat, ze goratzen. Zen Baina lapurreta, azpandarentzat... Falta, bai. Bai, Blokeoa, baloira iritsi zen, Iban Broalie, baina falta pitatu du. bai, korputzarekin, Hori da. albokako korputzarekin alboan eman dio, eta falta garbian iretzat ere bai. Eta Azparneko antolatzaileak bide hortik eta libre ukanen ditu. Bai. Ikusten dugu Iban Broalie etzela oso pozik, falta hori pitaturik. Txistukaturik, baina bai. Falta bada, eta Azpanarrek bide hortik eta libre. Lehena Bagnera, beraz Julen Grignon Txezarreta, jaz etzen aritu izan, zeren belaunean ebakuntza bat ukan zuen, ebakuntza bat jasan zuen, eta aurten berriz etorri da. Eta Forman, Bai, bide hortik eta libreak Bagnera. Lautik lau. Bai. Ikusten dugu berriz falta Josu. Bai. Bai, azpian, korputzarekin. Korputzarekin alboka ematen dio, eskuarekin baloira iritsi zen, baina gorputzarekin falta. Zonan jarri dira Azparnekoak. Bai, defentsa aldatu dute Orbean Azpanarrek. Arno borrokan. Eta Adrien Kiefek irukoa, komplikatua, kanpora. Eta Iban Broalierrek beste rebote bat. Bai. Leku guztitan dago, Denetan. Partido polita ite. Ea, irukoa. Eta bajura, Iban Broalierentzat. Ze partidoa egiten duen Iban Broalier. Bai. Kriston partidoa. Partiduek zaitasun handia zituztela Azpanarrek bere atxikitzeko eta konfirmatzen du, kanpotik, barnetik, denetan dago. Errebote hartu du. Baloia bakura segitu da, eta gero irukoa. Hori da. Eta Benjamin Dazkek erantzuna, eta bai erantzuna. Benjamin Dazkek ere badakizki irupundukoak ezartzen. Eta hemen konfirmatzen du. Eta lapurreta Azpanarrentzat. Ari dira jatzartzen, Azpandarrak. Bai. Saiatzen dira jen defentsa pixkat pausatzen. Oian txakarzazuk irukoa. Kanpora. Eta falta, bai, garbia. Falta egebotea. Bai. Hor zegoen, Arno altua bazuen ondoa, baina Azparneko antolatzaileak lortu du baloia unkitzea eta falta... Bai, ondo hartu dio posizioa, reboteko posizioa teori eta... Aldaketa, Kerman barrura, berriro. Ez du defentsa pixka bat igotzeko. Ikusten dugu, oian txakarzazuk... Orbean ondo hartu dio Julenek, teori. Bai. Alta, oian txakarzazuk ondo ezagutzen ditu, saski horiek, normalki. Bai, normalean sartzen ditu, ez du barkatzen, Lehen hortik eta librea Bagnera... Beste bat, Bai, bostetarik bost. Hoi. Mementuko perfektua izan da, hortik eta libreen mahatik. Eta seietarik sei, antolatzaileak. Beti ber defentsa Azpandarrentzat, presio handia, defentsa altua. Eta beste lapurreta bat Azpandarrentzat, intentsitatea igo dute. Bai, eta... Zonagako defentsa ondo ibiltzen. Erasoan garbia. Ofentsiboa, Julen Grignon Txezarretarentzat, ezin dira falta guziak bere alde erori. Ondo itxi diote eta... Itxi diote atea. Errepikapena. Hortan Kerman oso trebea da. Finta, eta Kermanek... Julen txartu zaio bulajean bere espaldarekin eta falta txistukatu dute bere kontra. Eta beti ber defentsa Azpandarrek, Zonazko defentsa altua. Eta Arno Dejan erreski. Falta horiek. Bai. Edo gogorra goiten dituzu, edo... Bai, falta horrek etzuen deusentzat balio. Eta pixkat zozoa da falta hori. Falta egitekotan behar da egiazko falta batekin eta saskia... Ba, hirugarrena da, Bai. Bai, egia da, jokalari jokentzat, hirugarren falta. Kasu egin behar da, ze gertatzen da bost faltetan zilerarik, Josu? Ezin duzuloa gehiago jokatu, kanpora! Kanpora, bankura joan behar zira, eta partidua bukatu da zuretzat. Beraz, bai, faltak zaindu behar dira. Eta penetrazioa, Julenentzat. Bai, gogokin dago Julen, Biko zaila, baina kanpora. Eta lujean egoiten da, Julen Grignon Txezarreta. Aprobetxatuko kontatuko dizuet aurten gertatu zaidan gauz bat neskekin.
U13ak entrenatzen ditut, eta ez da normala, adin honetan 5 faltak egitea, baina jokalari batek egin zituen 5 faltak, eta galitu zean, ze gertatzen da, ezin duzula gehiago jokatu. Eta erdine garrez hasi, eta ze gertatzen da, jasingo dut gehiago urte usan jolastu. Ez, partidotan. Eskerrak. Bai. Bai. 5 faltetan partidoa fini, ez sasoi guztia, beharrik. Eta anartean ikusi dugu Azparneko antolatzailea, Julen Grignon-Zarreta, odoletan atera dela, joan dela direkt aldageletara, zaindu beharko dugu hori. Eduri sudujean edo begian. Salbatu dute baloia hor, Bai. Osta. Falta. Eta falta, Jipalda arbitroak falta txistukatzen du. Gorputzeko falta, eta azkenean Azparnere ailegatu da Bai. 4 edo 5 falta kolektibora, beraz orain falta guztiak jaurtik eta libreetara eramanen gaituzte. Eta Julen Grignon-Zarreta berriz etortzen da banku gainera. Kolpe bat bidu duriz sudujean edo begi azpian, ez dakitzu zen, matelean. Kerman biak sartu. Eta berriz sistema berdina Azpandarrentzat, kuts bi, deitu du San Goienetx antolatzaileak. Defentsa gogoja, Ibanek Berriro, eta bikoa kanpora. Ejan behar da, oian txakarzazu laizter etorri zera berriz. Bai, oso defentsa ona, falta egin gabe. Behartu du... Egetikapena. Bai, lehengo pausua, iru puntuko marratek eman du. Hori, baina hori behartu tare bai. Eta utxartea. Bueno, 11 puntutan gelitu da bantaia. Bai. Bizkanaka hor endaia. Handizen ari da, horretarazten dugu endaia multzoko lehena dela. Bakarrik partidu bat galdu dela horten. Eta Azpandarrak 3 direla, 3 partidak galdu dituztera. Eta pixkat 2 talde euskaldunak batailan dira igotzeko, endaiarrek pixkat talde potenteagoa dute, baina Azpandarrek ere hor dira, igoera jokatzeko. Entzun dezagun endaiako entrenatzailea. On envoie la balle en profondeur, c'est bien. Au lieu de renverser, ça repart tout du même côté. Il faut renverser pour péter le retard qu'on a pu créer. On a créé un retard en arrivant vite, en prenant une profondeur. Arrêtez de rejouer le même sens. Vous transférez. Sachant qu'en bas, c'est très pauvre comment ça défend. Et ici, on n'arrive pas à la mettre. Zona hori puskatzeko, baloia eskinetara eraman behar dela, eta handik gero... Bai, Azpandarren defentsak ikusi du falta anitz egiten zituela saski azpian. Horregatik aipatzen zuen pobrea zela Azpandarren defentsa pintura azpian, saski azpian. Azpandarrak bankuan beti Julen Grignon-Zarreta antolatzailea sendatzen ari dira. Ibiz kolpe bat bildu du matelean izan da. Hotza jarri diote. Eta orain zerbait izteko, ez? Puntuak egiten dizkiote edo zerbait, ikusiko dugu. Anartean partidua berriz hasten da, eta falta. Aipatu dugu, utxartean behar zela hori zaindu, saski azpiko faltak Azpandarrentzat, endaiako entrenatzaileak azpimarratu du, eta lehen jokaldian falta bat. Pierre gaina 3 faltakin, nabaritzen da. Eta segidan zegertatzen da, Azparnek aldaketa. Baina oian entzat txistukatzuten falta edo... 3garrena bai? Bai, oian entzat 3garren falta ere. Importante ere bai, hori zaintzekoa Azpandarrentzat. Falten kudeaketa. Eta beraz, Olivier Gronden, 52 urteko egalekoa sartu da, oian txagartzazuren tokian. Arnok lehen jortik eta librea kanpora. Bigarrena. Eta bigarrena, bai. Bajura. Eta baloia Azpandarrentzat. 12 puntu desberdintasun, igo da, desberdintasuna. Pixkanaka izan da. Pixkanaka, endaiarrek haien dominazioa afirmatzen dute etxean. Blokeoa. Eta 3 puntukoa, Julian Ondaiz behentzat eta kanpora. Berak ere normalki horiek, Barneran emaiten ditu. Portzentai oso basuak, ez? Bai.
Eta Benjamin Konjok ere eta irukoa bestaldean, erantzuna sokoan irukoa Wagnera eta Endaiak bere desberdintasuna afirmatzen du, 29 eta 34. Eta Azpandarrek beste baloi bat galtzen, baina Benjaminek errekuperatzen du, Benjamin Dazkek. Baloia baztejera Gilen Blancherentzat eta beste baloi galdu bat. Beste lapurreta bat Endaiakentzat. Bai. Iban Broliek, irukoa kanpora. Vale. Eta egebotea ikusi duzu ez, egora joiten den hori, 22 urterekin. Oliveri ez diosio errebatuak endugo. Ez. Falta. Eta falta. Bai. Endaiaren kontra. Endaiarentzat ere aldaketa. Bai, Arnori atxenaldi bat ematen. Hori da. Eta... Partia polita ere Arnaurena, Bai, oso polita. Mina oso egiten. polita. Bere giarrak sentiarazten ditu, saskiazpian. Eta Benjamin Konjo ere sartzen da, eta berak ez ditu giar gutxiago. Eta bide hortik eta libre Azparneko egalarentzat, Olivier Grondenentzat. Bai. Berak, Olivier Grondenek ere bihotz arazo bat ukandu sasoin astapenean. Eta sasoia berriz hasi du abendoan edola. Abendu inguruan, eta orain, forman dugu berriz Olivier Grondean, urtarrilean. Individual, bai, berrio, pasa dute, bai. Azpandarrak defentsa individualea pasa dira berriz. Zonako utzi eta lapurreta. Eta Endaiarrek zango zunkitu dute, Kerman Etxebarriak zango zunkitu du, oinarekin unkitu du baloia, eta beraz baloia. Azpandarri itzulia zaie. Bai, hori konfiantza emango du Xani. Defentsa individualea pasa eta baloia berreskuratu. Bai. Xan jokalari... Falta, bai. Eta hirugarrena. Eta hirugarrena ere, bai. Ez Maxinen. Lehenengoa. Lehenengoa. Bai, Xan Goienetx jokalari tipia da, bestei konparatuz, beraz bere gravitate zentroa askia pala da. Eta beraz, baloiak lapurtzeko eta erretxago, beretzat. Lehen jaurtik eta librea kanpora. Bere jokakideek sustengoa erakusten diote, eta bigarrena ere kanpora. Rebotea... Osta, baina bai, Endaian... Eta Endaiak laizter beste eskualdera, pase edeja, eta Teo Izlerrek bikoa zaila, baina bajura sartzen du. Txikia, baina kriston salto du jokalaria, Bai. Errez ustaia ikutzen duna, eta hor airean oso ondo dakiena bere gorputza mantendu, errektifikatu eta barrura. 5 segunda, laurdena bukatzeko. Hirukoa... Eta kanpora. Hortan utziko dugu lehen mitana, lehen bi laurdenak hortan utziko ditugu. Endaiak 51 eta Azparnek 36. Normalean jokalari batzuk kanintugu entrebistan orain, ea batzuk etorriko diren. Baina bai, lehen mitana fisikoa, intentsitatea ikusi dugu. Ukanen ditugu Oian Sagarzazu gure mikroan.
Oian, zenola ikusi duzu lehen mitana hori fisikoa ez, ikusten dugu kontaktu asko bitaldeen artean. Bai, egia da, parte honetan bitaldeak gogoarekin sartu girela, gogoari gira, ez dugu inork puntu bat utzi nahi. Beraz, gogoari gira, ez ezagutu badakigu partida bientzako garrantzitsua dela. Lehen tokiak bitaldeak nahi ditugu, beraz, ukarta segituko dugu. Bakigu, aseatik barekin hori izanen zela, biak gogoekin gira, beraz, ikusiko dago katzen den, baina bukaera arte joanen dagoela seguraski. Faltak beharko dira zaindu, azparden aldetik, zuk jadanik irudituzu, uste dut? Bai, hori da, gero badakigu amak gira, talde indartsua dugu, beraz ez gira hemen faltak usteko, denak gogo eman behar dugu, bostak egin ditugu, baina mentalitate hori dugu denak, beraz segituko bukaera arte bai. Eta zuretzat pertsonalki partido berezia, endaiara etortzea maiota berde horrekin? Segur da bai, hemeretzi urte egin ditut hemen, anaiaren aurka izatea, eta hemen jendain itzukatea, beti berezia da, baina Jan bezala, alteraz aldatu dugu, beraz orain berde kolorea babesten dut, eta bukera arte segituko dutela. Mire esker bera. Eta hori nukaren dugu gure mikroan Oian Sagarzazuren anaia, Jon Sagarzazu, endaiako presidente ordea. Zenola bizi izan duzu lehen parte hori, fisikoa, ikusten dugu kontaktu asko badera. Bai, oso fisikoa, arbituak faltak egiten dituzte, pitatzen dituzte, orduan badira tiro asko, tiro libre asko. Guk erritmoa jartzen dugunean, lortu dugu bentaja hartzen. Hori da, baina ez dagoenean ritmorik ikusten da zaitasunak ditugula. Bai, eta zuretzat zenola da zure anaiaren kontra aritzea lehen aldiz? Bigarren aldiz, lehenengo aldia Azparnen izan zen, hor bai izan zela bitxia eta partido ustela egin nuela. Aldi honetan pizkat lasaiago, baina gainera filmatuta izanez, oraindik presio gehiago. Mire esker Jon, usten zaitugu. Mire esker arte. Gero arte. Ikusi dugu, bideokalariek azpimarratu dute lehen zati fisikoa izan dela, Josu. Bai. Eta ara, fisikoa aipatu da, Jonek aipatu du ere erritmoa importantea zela, eta tiro libreak izan dituztera bi aldeetatik. Ikusiko du, zer nolakoa izanen den, bigarren? Eta baita kanpoko jaurtiketak. Endaiak ondo apuntatu badut, 4-5 hiruko sartu ditu, eta Azparne uste dut Benjamine bakarra sartu dut, eta hor tiro honak izan dituzte, baina ez dute sartzen. Sartzen, azten badire, hor kontu handia izan barko du Endaiak, tiro honak ziren. Eta gero bai, fisikoki partido gorra. Espero zen bezala, lehena hirugarren kontra, dena eman behar da, dena sartu behar da, eta bai, gogorra. Ikusten ditugu jokalariak behiz etortzen, Tejeno gainera. Bai, azkarra izan da itzaldia, Andonik garbi, oso garbi du zein behar den, motza izatekotan. Entrenatzaileek denbora guti hartu dute, bederen Andonik, denbora Andoni Kastiok, endaiako entrenatzaileak denbora gutxi hartu du, bere kontxinak bere jokalariei pasatzeko aldageletan. Zuk zure ustez gauza gutxi baziren zuzentzeko endaiako taldean, Josu? 14 puntu dira, egia da. Konten egoteko abantaia, suposatzen dut Andonirentzat. Suposatzen dut errefortzatu dula nola utzi o nola jokatu defentsak, zonako defentsa presioa egin dutenean, nahiko baloi berreskuratu dituzte. Eta niz gero suposatzen dut erasoan, ikusita nola dauden faltak, Arno eta Benjaminekin jokatzea. Hori izango dela lehen eraso aukera, eta Azparnetiren alde errobote ofensiboa iztea. Hori izan da, behintzat lehen laurdeneko gakoa hori izan da. Eta gero esan bezala, Iban gelditu. Iban oso partio serio egiten ari da, eta abantai honen parte importantea beregatik izan da. Gero talde lana izan da, noski, beti bezala, baina jokalari bat destakatu behar balin bada, Iban eta igual Arno hor barruan, baina Iban izan da hor liderroan. Azpandajak ere sartu dira behiz Tejeno gainera, kantsa gainera, beroketaren zat. Agian Azpandajentzat gakoa
zuk azpimarratu duzu defentsa aski ona zutela, intentsitate gorakoa eta presio gorakoa. Baina arazoa da ez dutela aprobetsatu lapurtzen zituzten baloietaz. Xantza horiek, gehiagozko xantza horiek ez dute... Ez dute aprobetsatu ez. Eta batzuk aukera garbiak izan ziren, horretik esaten dut, Hendaia hor kontua izan behar dula, ez dira sartu, baina sartu daitezke. Oianen tiro garbia irukoa, eta beste batzu izan dira, kontu izan behar dira hori. Eta Asparne ezagututa, beraiek ez dute besoak jeitxiko, hola segituko dute, orduan partidaz da maitu. Da maitu hori garbi eta albiste ona, Julen ikusi dut, bariduri berreskuratu dela ez, berotzen ari da, hasi que, ondo. Bai, berriz aritzen halko da. Amalau puntuko desberdintasuna dugu erdiko utxarte honetan, Josu. 14 puntu, Saskibaloian, asko da, baina ez da inbeste ere, zagapatzen da. Hori da. Abantaia importantea da, baino ez da partida esan bezala ez da bukatu. Ez da bukatu. Ikusiko dugu Azpandarrek lortuko duten, bigarren zatian 14 puntuko desberdintasun hori moztea, laburtzea. Ustintugu jokalariak beti beroketan direla. Esaten da, 10 puntu beti baldin bat zaude, partidoan zaudela. Bai. 14 ere, hirugarren laugarrena dute 14 puntu horiek jeisteko. Esan nahi dudana da, laugarren laugarren dena 10 puntutuki desabantaia sartzen basea, partido hor dago. Partido hor duzu oraindik. Bai, bizpairu saskiratze eta 9-8 puntu antzira eta... Horregatik... Antzira. Bai. Ikusten ditugu, lehen zatiko highlightsak, lehen zatiko momentu honenak. Hendaiako irukoak. Ibanen iruko bikaina. Hori da, epatzen zinuen bezala, Iban Broalier beharko da zaindu, bigarren zati hortan. Eta epaileek erdiko utxartearen bukaera txistukatzen dutelarik. Iban Broalier zaindu beharko da, bigarren zatian, lehen zati oso edera egin du, eta bigarren zatian ere berak fisiko handia du. Ateratzen denean ekipoak eskertzen du. Plus bat ematen du. Andonik ez du asko fortatu nahi, eta nahiko freskoa dago. Rotazio asko inditu, kanpoko jokolagerekin, hasi que aldeotatik ere fresko samar egongo da Ibanek. Azpandarrak biltzen dira, ean entrenatzailearen hitzak. Bere tropak motibatzen. Ez da deus dantzarien kontra, Moralki garrantzia bada, buruan Azpandarrak behar dira berriz partidan sartu, hori da garrantzitsuena. Bon, motivazioa hor da. Motivazioa bada Azparneko taldean. Hendaiarrak lasaiago, bortxaz, 14 puntua intzinarekin. Eta Hendaiako bostekoa, berriz hasteko, Benjamin Konjo, Jon Txagarzazu, Adrien Kriev, Patxi Behatxategi antolatzailea, eta Simon de Rivière. Ikus dezagunaren Eli bezala zein jolazten duen, edo Simon edo Jonek. Eta Azpandarrek, Julen, Grignon Etxezarreta antolatzailea berriz sartzen da, Oian Txagarzazu, egalekoa, Julien Londaitzber Tumu, Gilen Blanchet eta Damien Barbil, 2000ko pivote altua. Bi bosteko potente, Bi bosteko polit. Bai. Eta lehen baloia, Hendaia jentzat, Patxi Behatxategik eta presioa, zuzenki Julen Grignon Etxezarretak presio handia maiten dio Hendaiako antolatzaileari. Lehen berreskurapena. Lapurreta Julen Grignon Etxezarretaren zat, eta lehen baloia, Paxe Polita eta Damien Barbilek bikoa. Bikoa, saski azpian. Beste intentzioekin sartu dira Azpandarrak. Gogor. Eta presioa, Azpandarren partetik, Julen sartu bezain fite. Falta. Eta falta nahiko garbia. Hori da zaila ez, Saskibaloian, ikus dezagun, Paxe Polita, bikaina eta bukaerare. Hori da zaila ez, Saskibaloian, piskat, behar da atseman oreka, intentsitatea, presioa eta falta egitenen artean. Hor, adibidez, ere presio handia, kontaktu asko, Julen Grignon eta Patxi Behatxateginen artean, baina epailek ez dute situatzen.
Ez lukete gorriak joku horretan erori behar, arbitroekin hitz egin behar, eta jolastu, eta defentsa gogorra bada, falta provokatu, eta listo. Hori da, zen Azparneri, irukoa Gilenek ez kanpora. Azparneri interesatzen zaio. Bai, hori da. Joko hori piztea, pixkat, intentsitatea piztea. Baina, Endaiarrek beste objektiboa dituzte, kanpora Simeon de Rivieren bikoa. Bai. Eta Julenek orain baloia pausatuko du, ritmoa apaltzeko pixkat, errepikapena. Bai, kanpora, egebote ofentsiboa, baina irristen zaio. Gilenek baloia laportu. Julenen jaurkiketa. Endaiarrek baloia, Benjamin Konjo, Jon Sagarzazuk bikoa. Bai. Maite ditu, Saian maite ditu biko horiek, eta kanpora. Labur, Adrien Krief ere labur. Bai, lehen Esparneri gertatu zaio, orain Endaiari gertatzen ari zaio. Hori da, saskiak, kanpora. Bai, erresak ziren bi horiek eta kalera biek. Aprobetxatu beharko luke Esparnek. Bai, beharko litaizke hor, saskiak Azpandarentzat. Eta piko komplikatua, Gileondaitz beherrek. Kontaktua asumitu eta hala ere, baloia barnera. Ikus ezagun errepikapena, kontaktua asumitu. Eta teknika polita duen jokalari bat da, beraz, baloia sartu da. Baloia Endaiarrentzat, Adrien Krief, Oian Sagarzazuren aurka. Eta Simeon de Rivierek irukoa, kanpora. Eta altu joan dira bi jokalariak. Benjamenek baloia kaptatu du, baina Damien Barbierrek falta. Bai. Ikus dezagun. Irukoa kanpora. Biek salto, gora. Gora joan dira. Hor bai, kontakto txiki bat, bai. Baloia berriz Endaiarrentzat, gorrientzat. Pase polita. Ez da zer gertatu, hor. Oianek baloina, Gilenek orain. Azpandarrek jokoa berriz antolatuko dute. Haien erasoa eraikiko. Bi blokeo gainean. Julenek baloia azpira. Berriz kanpora, Oianek irukoa, baina bere anaiak txapela jarri dio. Irukoa, urrundik, eta... Amar purtuko barrera jetxi, Ze iruko garrantzitsua Azpandarrentzat. Julen Grino Txezarreta zauritua egon zen lehen zatian, eta hor berriz beste intentzio batzuekin sartu da. Adrien Kriefek erantzuna, kanpora. Eta Endaiarrek... Azparne goruntz eta nor, logikoa. Ikus dezagun iruko hori. Ze izango ziren 8 metro, Bederen, bai. Eta Andoni berehala askar utxarte eskatu du. Goraka do, Azparne, goraka. Jokaldi horrek publikoa ere berriz piztu du. Giroa igotzen ari da, ikus dezagun, iruko hori. Bai. Beraz, Josu esplikatzeko pixkat, denbora mugizten ari zitzaizon eta hortako hartu du, irukoa. Bai, lehengo jartik eta ez duz ustaia ikutu, beraz ez da kontu berria, 14 segunduko kontu berria azten, eta behartuta zegoen. Hori da, behartu, ausarta eta barrura. Eraso bat bukatzeko talde bakoitzak 24 segundu ditu, hori ejan behar da, entzulentzat. 24 segundu badira saskiratze bat lortzeko, eta ez bada lortzen, arbitroak taldeari bukaera emanen dio. Baina rebote ofensibo hartzen baduzu, edo arau kontrako zerbait gertatzen bada, segitzen baduzu erasoan 14 segundu dituzu. Eraso eremuan baldin bazaude. Eta horregatik hartu du tiro luze hori Julen Grino Txezarreta baseak, Azparnerentzat. Azpandarrak berriz piztu dira. Sortzi puntura. Bai, 8 puntu. Ze eta utzeko partziala. Eta zuk aipatzen zinuen, justu haintzen 14 puntu, asko zela, baina etzela inbeste. Ez, partidan daude berriro, partidan eta goruntz. Eta Endaiarrek presioa, defentsa gora. Ez dut inolako aldaketak egin Andonik. Baina hola segitzen badute, berehala ikusiko dugu bat, seguro. Azparnen aldetik Damien Barbi atera da eta Pierre Fouque sartu da. Eta konfiantzaki, berriz ere, Julien Ondaitz behetek irukoa. 5 puntutara. Azparne urbiltzen ari zitzaio Endaiarrei. Eta esan dizut, aldaketa. Irukoa eta aldaketa berriro, zerbait aldatu behar da. Eta bai. Utxarte ez du funtzionatu, aldaketaren bat. Azparneko bankoa bere jokakideak motibatzen ari.
giroa igo da ere, irandatz kiroldegian. Eta ikukoa ere... Bikoa. Bai, marra ikutzea izen, zapaltzea izen, bikoa. Patxi Behatxategi antolatzaileak. Hotz, horre, hotz. Bai. Hor behar da. Falta, garbiak. Eta Patxi Behatxategi girokoa eman eta falta. Julen Grignon Etxezarreta antolatzailearen gainean. Dezagun falta hori. Bai, nahi izan du baloia lapurtu, baina ez du lapurtu. Eta hor, sartu zaio bigarrena. zangoen artean, bai. Baloia azpandarren zat. Boa, giroa piztu da berrizo. Bai. Kontaktu handia. Bai, hori falta, Kasik falta, baina epailek ez dute pitatu. Eta horrengoan, ez dakigu, zinen... Epaileak txistukatu du. Kusiko dugu ze ikusi duen, saski azpian. Behatziz. Arnori. Falta, Arnok, falta bat egin du iduriz. Hor, asko arraskatu du, Eta falta, beherago izan da, hor txetan, bai. Ba, Arnon erama da, laugarrena. Ikus dezagun, hirugarrena. Eta bere aldaketa. Eta bai. Zeren hori gaitarazten dugu, 5 faltetara ailegatzean, bai jokalaria kanpo geratuko dela. Eta Arno bezalako jokalari batek garrantzia dauka, eta horregatik entrenatzaileak erabakitzen du bai jokalaria kanpoan emaitea, eta bere tokian, Benjamin Konjo berriz sartu da, baloia azpandarrentzat, Guillem Blanchek, azpian, eta pikoa, eta falta ere, pikei bat, jaurtik eta libre bat ukanen du azparneko amabiak, ezkertiarrak, Endaiak 53, Azparnek 28, 5 puntu, eta jaurtik eta libre bat izan entzat. 4 puntutara urbiltzeko aukera. Zen nolako, bigarrentzat jastapen autan dugu. Are, importantama da, tendentzia, goruntzako tendentzia Azparnena, eta Endaia idei gabe. Azparne 4 puntutara urbildu zitzaio Endaiari, Endaiak 53, Azparnek 29. Eta defentsa beti gogoja, baina falta. Julen Grignon Etxezarretak. Falta, eta zuzenki Azparneko entrenatzaileak aldaketa eskatu du. San Goienetx basea sartuko da Julen Grignon Etxezarretaren horrez. Baina siera polita induna Julen, defentsan asko emanez. Usten dugu asege atera dela, zela kontent, falta hori txistukaturik. Laugarrena. Laugarrena dugu Azparneko antolatzaileak, laugarren falta, kasu. Hori ere importantea, Bai. Beharko da zaindu hori, detaile hori. Adrien Kriefek irukoa, eta bakura! Adrien Kriefek ere irukoa, Azparneri erantzuteko. Bere bigarrena. Bere bigarrena, ikus dezagun berriz hor xokoan. Pik! Eta Barnera. Horian txagarzazuk biko luzea, ez du lortzen, baina errebote ofentsiboa lortzen du Pierre Fouquek orain, eta labur Pierre Fouquek. Bai. Urratxak. Beraz, esplikatzen aldi guzu hori, lege hori, Josu, zer da urratxen lega saskibaloian? Salto egin du, hankak airean zituela, berriro lurra ikutu baino lehen baloi hori askatu behar duzu. Hori ez da egin, defentsaren meritoa, norbait bere aurrean eskua jarri, nervioso jarri, zintzun pasea egin, lurra ikutu hankakin, beraz urratzak. Eta baloia galdu du Oian Txagarzazu egalekoak, Azparneko jokalariak. Eta Endaiak Adrien Kriefek biko hau segin. Eta beste aukera bat, Azparnenentzat. Baina, Jon Txagarzazuren lapurreta, pasek horita Adrien Kriefentzat, falta. Falta hori baino lehen bidu irure egon dira, bi aldetan, Ejan dugu bazera kontaktua bi ekipen. Hor batzen. Eta lehenago ere, berdei ere... Falta horrekin bederen, segurtatu du, baloia etzera saskir Barnera sartuko. Hori lehen esan duguna, egitekotan ondo egitzazu. Falta argia zen. Bide hortik eta libre, Adrien Kriefentzat. Badiren daiantzat, momentu kritikoa pasa dela, lasaitasun pixka bat, Patxiren kanasta, irukoa Adrianekin. Hori da, 7 puntu desberdintasun dira bitaldeen artean. Adrien Kriefek 8 puntura eramaiten aldu desberdintasuna.
Eta bai, 8 puntu, Endaiak 57, Azparnek 59. Aldaketa, Kerman, Bai, Kerman egizartu da. Azpandarrek baloia saskitik urjun. Bai, ondo, bilatuta, ondo sartuta. Utsunuia aurkitu du. Eta falta provokatu. Oso ondo. Seia... Bai, falta Simon Kusilerentzat, Seiarentzat, Endaiako Seiarentzat. Ba, ez dakit hor, bai, Benjaminena, bai, barrazoia zur hor Simonek, Bai, falta zen, baina bai, Benjaminena. Baina jokalari trompatu da, bai, Eta bidortik eta libre oian Sagartzazurentzat, Endaiako semearentzat, Azparneko kolorekin ari denarentzat orain. Lehen hau txegin. Bai, ez da normala oian... Normalki oso trebea da, jaurtik eta libreetan. Bai, hori da. Ikusi dut entrenatzen eta oso trebea da, normalki. Eta bigarrena, bigarren bezala, Bagnera, Azparnek 50, Endaiak 57, baloia gorrientzat. Jon Sagartzazu, Benjamin Konjok, baloia gora. Jon Sagartzazuk berriz ere, Azparnek defentsa gogoja, baina pase polita atseman du Jon Sagartzazuk, Benjamin Konjorentzat. Bi jokalari joan dira jonen gana, izteko, eta Benjamin bakarri gutzi dute, eta hor oso ondo pasia. Kermanek defentsa ere gogoja emaiten du Sango Ienetxen gainean, baina Sango Ienetxek lortu du baloia atxikitzea, Pierre Fouquek orain baloia azpian. Ondo, eta pikoa, bai! Piko saskiatzea onartuta, eta Benjamin Konjoren falta, beraz. Jortik eta libre bat gehiago karen du Pierre Fouquek gazteak, baloia kasik galdu du hor. Ondo. Baina finta bat, eta hor bai. Eta faltarekin saskiratzea. Ondo bilatutako falta. Lana egin du, lana egin du. Jon Sagartzazu ateratzen da Endaiarentzat, Azparnen Guilen Blanche ateratzen da, Benjamin Dazke sartzen. Eta orain txikiekin jolastuz, Benjamin post bezala, baina beste lau jokalariak, ikus dezagon Iban nola jokatzen du, baina askartasuna emateko jokoari, kanpoko jaurtik eta indartzeko. Bai, Endaiarek jokalari txikiak sakarazi dituzte, bakarrik Benjamin Konjo badago jokalari altu bezala, eta ikusten dugu, berak egebote ofentsiboa. Eta bere anaiak, pikoa, bere anaiak piko luzea. Distantzia ardiko jarriketeketan oso segurua da, Maxine. Bai. Sango Ienetx pixkat, zerratu da hor azpian. Suerte haukandu hor. Bai, eskerrak eman barri epaiari. Zen baloia kasik galdua zuen eta Kerman Etxeberriak. Eskoa sartu du hor. Eskoa sartu du, falta txiki bat eman dio. Kusiko dugu errepikapena. Sanek baloia kasik galdu, maja ondoan eta Kermanek baloia ikutu du, baina... Eskuare pixka bat, eta bueno. Hori da. Falta txiki bat. Eta atzuen inolako arrazoiek eskoa hor jaisteko. Sanek ez zaukan zer egiterik hor. Baloia kasik galdua zuen. Lehen jortik eta librea hutsegin. Bigarrena Bagnera. Zazpi puntu horiek hor maintentzen dira. Bai, beti partida astapenetik bezala, ez? Bai, horiek. Horrek ondat desberdintasuna. Ondo itxita. Ondo zerratu dut Azpandarrek. Extra pasa, Maxime Konjorentzat, kanpora. Xaflaketa ez, Benjamin. Egebotea Pierre Fouquerentzat. Egia da, ikusten ditugu Endaiako jokalariak pixkat kesatzen, faltak ez direla pitatzen, baina kontaktua bi aldeetan badago, Bai, eta... Benjamin Dazkek, lapurreta, Maxime Konjok. Sartze polita egiten du, Maxime Konjok. Partido serio egiten. Partido serio. Ez da jokalari ikusgarria, baina egiten duna, ondo egiten du. Eta ez ditu minutu asko jokatzen partidatan, baina jokatzen dituen apurrak, ondo jokatzen ditu. Adrien Krie fantolatzailea atera da, eta Theo Isler sartu da Endaiarentzat. Kermanek, irukoa,
Eta, bajoa, Bikoa mandio, bai. Biko sakona. Endaiak entzat. Gogoak intzegoen Kerman. Azpandarrak berriz erasoa. Polita, Pase polita eta falta. Argia. Bai. Zaindu beharko dira Benjamin Conjoren faltak. Ez dakitzen bat badituen. Agno ere kargatuta dago faltekin. Endaiako bi piboteek falta asko dituzte. Bai, eta laurden osoa falta da. Falta argia, hor, gorputza, eskua dena hartu dio. Ikus dezagun zen Azparneko entrenatzaileak. bigarren falta. Bigarren falta, Benjamin Conjorentzat, eta Azparneko entrenatzaileak aholkuak emaiten dizkio San Goienet antolatzaile gazteari, meretzi urte ditu, gazte gutsa da, Azparneko antolatzailea. Pierre Fouquek lehena utsegin, eta bigarrena ere, bigarrena kanpora ere, aukera utsegina Azpandarentzat. Endaiarrak zalu beste eskualdera, baloia Kerman Etxeberriarentzat, horuztian, eta falta. Argia. Bai, Julien Odeizberrek eskua atzetik eman dio, baloia lapurtu nahian. Bi jarrutik eta libre. Bai, falta argia. Falta argia ikusten da errepikepenan. Eta endaiarrek lortu dute, beren momentu kritikotik ateratzea. Atera, hori da. Eta partidoa berriz menperatzen hasi dira. Eta 10 puntu gorako, ante, 11 puntu, berriro ere. Azpandarrak berriz erasoan, baloia San Goienetxentzat. Sistema bat deitu du, baina lapurtu diote baloia. Eta endaiarrek baloia. Berriro ere Maxin hor erdian, Bai, egia da. Azkeneko jokaldietan. Egia da. Hirugarren laurden honetan asko ikusi dugu jokalari hori. Eta Azparnen aldaketak. Bai, aldaketak. Ikusten dugu Oian Sagarzazu eta Julien Odeizberg ateratzen direla. Eta Olivier Grondin eta Benjamin Perro sartzen. Bi egalak Azparnen atera dira. Ba, ikusita ere endaiak jokalari handi bat bakarri dula, suposatzen dut aldaketa horiek horregatik izan direla. Baloia San Goienetxentzat blokeo bat ukandu. Ondor, defentsa edeja, Teok defentsa edeja, Pierre Fouquek. Oraingoa bai ondo defendituta. Defentsa polita egin dio ere. Kontuz, denbora gutxi falta da, bai, hori da, denborak. Beraz, lehenago aipatzen ginuen, taldeak 24 segundu zituztela eraso bat lortzeko. Hor, lehen saskiratzea, lehen tiroak ez zuen saskia unki. Eta beraz, 24 segundak aportu egin zaizkie, Azpandarrei, eta arbitroak txistukatu egin. Bai, funtsa hor, Benjamin defentsa izpierreri. Oso ondo mantendu da, ez ditu eskua jetxi, eta borroka. Beraz. Josu, zer da lege hori, esplikatzen aldi guzu? Bai, bi jokalariak baloi hartzen duten momentu berean, biek lau esku esan dezakegu, lau esku baloian daudenean, eta ez bata ez bestea ez dute baloiaren kontrola lortzen, gelditu, behatzak gora, eta maira begiratu, eta rikurra begiratu, eta falta hirugarrena. Benjaminena da, hirugarren falta. Eta beste Benjamin bat jonen da jaurtik eta libruen maja gainera, falta, gehi bat, saskiratzea eta falta, beraz jaurtik eta librea, eta Benjamin Conjo ikusten dugu plenitzen, epailaren gana plenitzen, ez da pozik. Hirugarrena. Hirugarren falta, uste dut, endaiako bi piboteek, bai, hori da. Minuto terdi faltan. Labuja, jortik eta libro hori. Oso importanta ez beste gordetzea falta hori. Benjamin, faltik ez. Baloia endai egentzat. Eta epailak falta txiki bat ikusi du hor, majaren ondoan, solako majaren ondoan. Bai. Ustez, gorputz falta txiki bat. Ea, hor, sagu zilo batean sartu da endaiako jokalaria, eta agian hankarekin edo unkitu dute. Laugarrena, Eta laugarren falta, Pierre Fouquerentzat. Laugarren falta, Azparneko... Julen Lau, Pierre Lau, arazoak, Bai,
arazoak faltekin. Falta arazoak. Aipatu dugu, erdiko utxarteko entrevistan Oian Sagarzazurekin, berak erran digu, faltak egia da bazirela, baina 10 jokalari zirela, eta 10 jokalariek behar intentzioarekin jokatuko zutela, eta bost falta egin behar balin baziren, eginen zituzela. Zela arazo bat aientzat. Horregatik erreglamentuak bost falta permititzen ditu. Kontatu joko bat da. Hori da. Benjamin Perrok, baloia, kontaktuak, bi aldeetan, baloia galtzen du, baina epaileak falta bat ikusi du. Teo Islerek falta txiki bat egin omen du. Belauna hartu dio pixka bat, hankarekin egia da. Gero, Azparneko egalekoak, Benjaminek, baloiak hasi galdu zuen, berak badu tendentzia hori pixkat penetrazioetan sartzeko eta baloiak hasi galtzeko. Baina horrengoan, bi jaurkit eta libre lortu ditu. Ongi atera zaio, bai. Lehena kanpora. Azparnek ez du aukera aprobetsatzen, beti baditu 11 edo 9 beranta. Pixkanak, daia berriro goruntua, mantendu. Bigarrena bajura eta baloina. Berriro presa. Berriro presio gora. Ondo itxita, Ibaneri baloia. Endaiarri lortu dute presio hortik ateratzea. Baloia kanpora, Jon Sagarzazurentzat. Estrapaz. Maxim Konjok irukoa eta bajura! Maxim Konjok! Partidoa Maxinena. Boa! Iruko garrantzitsua Maxim Konjorentzat. Bere bigarrena irukoa. Eta pase eder Sagarzazuk ere, behar da... Ez da individualista izan behar, pase hori egiteko. Sango Inetxek baloia, Giren Blancheri. Orain, bostekoa, endaiako dozen jokalari irukoa bota dezake. Idozen? Irukoa hutsegin Olivier Grondenek Azparnerentzat. Eta baloia berriz endaiarentzat. 13 segundu falta dira irugarren laurdena bukatzeko. Iban Broaliek irukoa, kanpora. Eta baloia Azpandarrentzat. Azpandarrek 5 segundu ukanen dituzte haien erasoa eraikitzeko. Saskiratze bat lortzeko. Sanek pase edera bizkarratzean. Benjamin Perrok ekstra pasea. Olivier Grondenek irukoa eta kanpora. Piskat labur geratu zaio Olivier Grondeni iruko hori. Eta irugarren laurdena horretan bukatzen da. Endaiak 68 eta Azparnek 57. Bai, 11 puntu diferentzia bai, laugarren laurdenan, orain bai, importantea izan daiteke. Bai, hor bai, 11 puntu asko dela. Suposatzen dut orain... Entzun dezagun endaiak entrenatzailea. Dans le plus mauvais des cas, on a fait un carton un peu faible, on est toujours là, on a plus 9. Ils ont eu beaucoup de fautes, ils ont loupé leur lancée. Donc on est là, nous on reste concentrés. Aipatzen du, Azpandarrek utsegin dituztela boskegeta libreak. Ça fait penser un peu à la semaine dernière. On a des occasions, mais on n'arrive pas à les concrétiser. On rejoint le 3 points à la fin, ça fait du bien. Le shoot de Karaman aussi. Voilà, malgré tout, dans tout ce malheur, on a un peu de chance. C'est qu'on a encore l'avance. Il reste 10 minutes. Suertea du. Beharrezkoa da ere partia baten irabazteko. Ea Azparnekoak zer dioen. Sur un pic, j'en sais rien. Sur le drive ici, là c'est venu, faut qu'il y en ait un qui parte là-bas à l'opposé. Faut qu'il y ait des rotations jusqu'au bout. Sistema errepasatzen eta mugimenduen garrantzia. Eta endaia errepikatzen, basuekin jolasten, egia esan, hor dugu Iban, hor dugu Jon, baina hiru handiak, ez Arno, ez Benjamin eta ez Simon kantxan. Pibote guztiak banku hainean. Bai, askartasuna emateko, kanpoko jarriketa indartzeko. Hori da. Pase lerroak ondo izteko, suposatzen dut. Bestalde, baloia Damien iristen basaio hor barruan, hor arazoak izango dituzte. Bai, azpimagatzekoa. Lehenko pase linea hori defendatzea, gakoa egon zen da. Bai. Zenta Azpandarrek Damien Barbie berriz sartu dute, 2 metroekin. Hor abantaia, joren kontra abantaia handia izango du. Berak baloi batzuk lortzen baditu saskiazpian, zaila endaiarentzat defenditzea. Lau jokalariak, 5 jokalariak kanpotik jolasten, oso ondo itxi dute, eta bai.
Ze joko inteligentea egin duen Maxim Konjok, ikusi du utxartea, ikusi du utxunea, eta sartu da, eta pasea lortu du. Bai, lau jokalariak kanpotik, Jonek blokeoak eginez, eta hola jolastu dut, eta azkenean esan bezala, Maxinen utxunea eta barrura. Eta falta lortu du, beraz, bila hortik eta libre, Maxim Konjorentzat. Lehena sartu, egia da, bi Konjoan aietatik gehiago Benjamin ikusteko... Aukera izan dela, baina Maxinek gaur... Baina gaur Maximek bere tokia hartu du. Bai, importantea. Eta bigarrena ere, bajura. Julenek baloia hartu eta azkar beste eskualdera joiten. Hori behar dute, bai, ezin dira lokartu. Horai da momentua azpandarentzat. Partidan egon nahi bali badute. Olivier Grondenek baloia sokoan, bikoa eta kanpora, baina errebotea Benjamin Pejorentzat. Eta bigarren aukera. Azpandarentzat, Lapurdiko perdeentzat. Rebo ofensiba ondo kargatzen badute, abantaia osoa dute Asparneko jokalariek. Ze gertatu da hor, Josu? Esplikatzen aldi guzu, Julenek driblea gelditu du. Bai, eta hor gakoa, ikus dezagun, driblea gelditu du eta berriz hartu du azkenean, beraz. Hori legez kontrako... Bai, duda, lehenago faltatzen baino, ez zegoen errepiketan garbi ikusi dugu. Berriro ere, 5 jokalariek kanpoan, bai. Eta falta, ez da. Falta jaurtik eta baino lehenago egina izan zen. Oraingoz, estrategia ondotea atetzen daiari, 5 jokalariek kanpotik, baloi askar mugituz, eta utxune ikusten dutenean, barrura. Eta 5. 5. falta Julenena. 5. falta Julen Grinoetx Zarretarentzat. Beraz, partidua bukatu da beretzat. Bankuan pasako du partidaren bukaera. Azken laurdenan 9 minutu falta dira orainik. Piskat goizegi agian azpandarentzat. Bakarrik San Grinoetx antolatzaile gaztearekin bukatu beharko dute partida. Endaiak biko hauts egin. Eta Azparnek baloia orain. Benjamin Perrok. Azpira, Damien Partierentzat. Hor jolastu behar du. Hor da gakoa, baina urratxak. Urratxak. Azpandarrek lortu zuten baloia saski azpira emaitea Damien Barberi, bere 2 metroekin, baina... Hor indartsuago jolastu behar du, indartsuago. Abantai oso. Hori da pixkat bere eskaz duena. 2 metroak baditu, baina giaja muskuluak pixkat falta ditu hor. Kilo batzuk falta ditu. Hori txuleta batzuekin konpontzen da, ez? Txuleta askokin. Iban Broilek, bikoa. Bai, endaiaren jokoa garbi dago. Kanpotik barrura, kanpoan edo jaurkide eta bilatu, edo bat kontra bilatu. Hori da. Barruruntz. Bai. Baloia azpira, hor egin behar duzu mina hor. Falta. Eta urratxak. Falta ikusi nola intzin, ez dakit. Urratxak izan dira, ondo defenditu Simonek, ez ditu eskua jetxi. Ikus dezagun egepika. Eskuak oian dituz, ditu jetxi, mantendu da. Bai, egia da. Eta Iban Broilek ere berriz beste biko bat lortu. Endaiak 54, Azparnek 57. Abantaia handituz, Endaiak entzat, abantaila kasik definitiboa orain. Eta Azpandarrek baloia gastatzen dituzte, xautzen dituzte. Esan bezala, Endaiak momentu kritikoa bukatzen utzi dute. Eta partidaren kontrola berriz hartu dute. Haien menpekotasuna berriz erakutsi. Estrategia aldatuz, hori da. Lau txikikin jolastuz, bizitasuna, askartasuna. Sistema Azparnarentzat, normalki baloia oian txakartzazurentzat. Hor, barruan, bai, ondo bilatuta hor kanasta da. Hor kanasta, hor garbi. Orain ondo bilatuta, ondo muituta eta ondo bilatuta. Baldintza honean baloia ezartzean, gero bikoak erresten dira. Eta crossoverra polita, eta pase polita ere. Teo Islerrek. Bikoa Simon Derribierentzat ez da sartzen. Azpandarrek baloia, 7 minutu falta. Partida ez da bukatu. Partida ez da fondu bukatu. Ez. Ufa! Bai. Baloia ikandu, baina galdu du. Bai. Damien Barbiek
eta baloia Endaiake itzulia izanen zaie. Amabost puntu desberdintasun, Endaiak 74, Azparnek 59. Eta Endaiak berriz baloiarekin, Iban Brolle. No, ondo defendituta. Ondo defendituta, bai. Faltatxo bat izan behar zen, bai. Benjamin Dazkek, samatzetik etorri den jokalariak Azparnera urten, falta txiki bat egin du hor. Esku altxatzen du, bai, onartzen du. Baloia berriz Endaiakentzat. Solako blokeo bat. Alboko jortik eta... Ui. Eta bigarren falta segituan. Ez dio Benjamin Dazkeri txistukatzen, baina Oian Txagarzazuri txistukatzen dio. Laguntzan, a ber. Bai. Besoa, ez du salto egin, baina egia da txikiago dela. Eta ikusten ditu, Azpandarrak sutik, haien bankuan, haien jokakideak motibatzen saiatzen. Animatzen, bai. Eta laugarren falta. Eta laugarren falta. Hemendik aurrera, falta guztiak, bi tiro. Jaurtiketa libre. Ejan dugu, behar zirela faltak zaindu, Azpandarrentzat, arazo bat izanen zela, eta hala gertatu da. Jokalari bat kanpo jadanik, Julen Vriño Matxazarreta antolatzailea, 5 faltarekin, eta beste bat 4 faltarekin. Bai. Bi jortiketa libre, Simon de Rivierentzat. Lehena kanpora. Simon de Rivière ere luzaz Donibanen ari izan da. Eta etorri da berri zen da jara. Azkainen bizi da. Azkainen, bai. Azkain daja. Eta bigarren abajura, Endaiak 75, Azparnek 59. 6 puntuko desberdintasuna eta baloia perdentzat. Blokeo Janek oso ondo. Bi jokalari, Damien Barbieren gainean, baloia kanpora, Benjamin Pejo. Ondo, borrokatuta. Borrokatzen dira jokalariak. Baloiek, balore handia dute hor. Garrantzitsua dira, baloi bakoitza garrantzitsua da. Eta Azparnek baloia mantentzen du. Eta aldaketa bat Azpandarrentzat. Oian Txagarzazu Endaiaja ateratzen da. Xan barura. Eta Xan Donostikikoa Barnera sartzen. Blokeoa, bigarren blokeo bat. Eta ofentsiboa. Ufa! Nun ikusi du ofentsiboa? Egia da moitzen aizela, baina Simone bultzata. Baloia berriz Endaiaren alde. Endaiarentzat. Zedo maia Azpandarrentzat, hor bazen tiro bat aski erretza. Eta... Sokoan. Eta Endaiarek erasoa eraikitzeko aukera orain. Simon de Rivierek baloia egalean. Ondo. Kanpora. Benjamin Perrok baloia berriz igotzen. Pasea Sangoienet antolatzaileari. Tumu orain, Damien Barbiek, bikoa. Eta bakura! Polita, ondo moituta, Jalketaren gainetik hor, biko luzea, bere izariko pivote batentzat. Usiko dugu hortak. Bikoa Barnera, Garaztajarentzat. Ufa! Hor gogortzen ari da partidua, Intentsitatea igo da. Eta txapela! Txapela Damien Barbiek. Egia da, bikolarien artean izari desberdintasun bat badela. Baina, eman behar zen. Ikus dezagun errepikapena. Oso beso luzeak hor, Oso beso luzeak. Bol bat, zuetz bat. Hor, bi jokalari deitu die arbitroak lasaitzeko, lehenko jokaldian hor egon dira bultzaka txiki batzuk, beraien artean. Senditzen da, kontaktuak badirela, intentsitatea igo dela. Partida astapenan bezala. Eta baloia Endaiarentzat. Teo Izlejek. Agno atera kantxara. Agno berriz atera da. Urratxak esker. Urratxak. Urratxak. Azpandarrentzat, baloina perdentzat.
Etenaldi guzti hauek Endaia Bai, endaiaren alde dira. favore bai. joaten dira. Ez dago ritmorik, aurretik zoaz, denbora pasatzen daia, pixkanaka. Simon de Rivierek baloia berriz igotzen, falta. eta epaileak falta bat txistukatzen du. Esparneko amargarren zenbakiaren zat, Julian Odaizbergen zat. Bai, hor. Da, albotikan etorri dela, eta eman diola ukondoarekin edo hankarekin kolpe txiki bat. Eta bi jortiketa libre berriz ere, endaiaren zat. Simon de Rivierek bi aukera izanen ditu. Desberdintasuna gehiagotzeko, lehen abagnera. Endaiak 76, Azparnek 61. Bai, diferentzia ja handia izaten ari da, Bai, hor, desberdintasuna kasik definitiboa. Utxartea eskatu du ja. Eta Maaiak, Bai. Maia pixkat trompatu da. Baizu, Ze gertatzen da, Josu, ze gertatzen da? Maia, kale, indule, utxartea eskatu dut, eta nizupatzen dut, baloia kanpora joaten zela ikusi dula eta aurreratu da. Hori da, normalean, jortiketa librea utxe egitean, ez da izu. Ez da denbora baino, bere, nizupatzen dut maiko Kronometratzaileak. Baloia kanpoan ikusi dula eta aurreratik aurreratu da. Agian, bai. Eta azkenean, utxartua onartua izan zaio, Azparneko entrenatzaileari. Orain da momentua. Orain da 5 minutu faltan, abantaia oraindik 15 puntu dira, baina 6 minututan egin dezakezu. Ils ont plus rien à perdre, et à tout bout ils cherchent que ça. Entzuten dugu Endaiako entrenatzailea. C'est pas parce qu'on voit le temps arriver à la faire qu'on recule, justement, on continue. Endaiarrek nahi dute segitu, eta Azpandarrek. Ça, celui qui défend sur la touche, il défend sur lui là. D'accord? Defentsan pixkat zuzenketa batzuk egiten. Suposatzen dut gora ingutela, defentsa. Tout de suite, milieu de terrain, les gars. Tout terrain, défense fort. Indartsu sartu behar dira. Baloiak berreskuratu behar dituzte eta kanasta sartu. Hori da. Ez dago besterik, orain da momentua. 15 puntu atzera joitu dira Azpandarrak, beraz ez dute deus gehiago galtzeko. Dena eman behar dute orain. 5 minutu eta 25 segundu falta dira partida bukatzeko. Beraz... Eta Endaia guztiz kontrakoa. Lasai jolastu, faltak bilatu, jaurtiketa librea botatzeko. Ikus ezagun, ateatzen da nire bazle orain. Eta baloia Iban Broileren zat. Erasoa, bai, garbia. Kontaktua bilatu du, baina epaileak ikusi du. Bai, etzun beharriko lako ez bultzak da ematea. Gainera berak salto egiten du oso gora, beraz bere tiroa lasaiukan entzuen. Baina, falta... Opari bat. Opari bat, baloi bat, perden zat, Azpandarren zat. Sango Inetxek baloina orain. Ondo atera, bai, Azpira, Damien Bargeri. Pase luzea, Julian Odaizbergen zat, berriz penetrazioa. Hor, pase eman izan dio. Kontra erasoa Endaiaren zat, Simon de Rivierek eta falta argia. Oba! Bai, erori zaio gainera. Bai. Baina inolako... Nahi gaiban. Eta bi jokalariak gora igo dira. Ze ekintza. Eta beste falta bat, Azpandarren kontra. Beste falta bat, Benjamin Pejorentzat. Eta Endaiak, Simon de Rivierek, beste bi jortiketa libre izanen ditu. Jon Txagarzazu kapitaina berriz sartzen da, Iban Broilier ateratzen. Ezagun, lehena, barrura. Lehena Bagnera. Ari dira Endaiako bi antolatzaileak Adrien Krief eta Patxi Behatxategi gauzak zuzentzen, detaileak, xehetasunak zuzentzen. Eta anartean, Simon de Rivierek, bigarren jortiketa librea Bagnera sartzen du ere. Endaiak, 78, Azparnek 71. Kontaktua. Falta garbia, Patxi, bai. Hor, blokeatik pasa nahi izan du gogor eta abio hartu eta kontaktua eta falta.
hor atera izan du askar blokeotik, eta ondo bilatuta esan ere, hor lagundu du pixa bat. Gauza da, blokeoa azpitik pasatzen duzularik, aukera uzten diozula zure jokalariari irukoa botatzea. Damien Barbiek irukoa, eta hori etzen polita, Damien Barbiek. Ez ditu olako tiroak hartu behar. Eta berak ez da irukoa bota behar dituen jokalari, suposatzen du. Bere tokia ez da iru puntuen atzean, bere tokia da saski azpian, bere 2 metroekin. Eta falta. Piskat beran txistukatu du epaileak, baina falta ikusi zuen. San Goienetx azpanda jantolatzaileak eskua piskat luzea ukandu hor. Eskuina ikusiko dugu. Ezkerra. Ezkerrarekin lepoa unkitu dio Patxi Behatxatekiri. Eta lehen jaurtik eta librea Barnera Endaiako gaztearen zat. Ejan behar dugu Patxi Behatxategi Endaian hasi duela saskibaloia. Eta gero bordalela joan zera, formakuntza bukatzera. Hori da. Eta gero urketan ari izan dela urte batez. 2 maila gorago, regional bat mailan. Nahiko txukun, gaina. Nahiko txukun. Eta horten, erabakitula berriz bere etxera itzultzea hori da. Eta Damienen bikoa huts egin, Endaiarrek berriz baloia, Adrien Kriefek segidan Patxi Behatxatekiri. Eta, lapurreta, baina Endaiarrek baloia... Suerte pixka batekin, baloia lortu dute saskibarnera sartzea. Ikusiko dugu hor, Eta barrura. Iruko Asanek kanpora, egebotea Ahnorentzat. 4 minutu falta dira partida bukatzeko. Eta biko egetxa Simon de Gierentzat, orain azpandarentzat zaila, 23 puntu desberdintasun hor partidoa bukatu da. Eta defentsa ez da ongo gorra, Endaiako jokalariak konfiantza hartuz, botatzen. Iruko hau importantea. Ez da sartzen. Ondo hor. Eta falta zozoa, falta tontoa. Falta hori etzen egitekoa. Zeren falta horrek berriz. Bide hortik eta libre eskainiko dizkio Endaiari. Orain kasik imposiblea, ez? Azpandarentzat. Saskibala imposiblea ez da existitzen, baina saia. Horreitarazten dugu Jasko Derria Azparnen 20 puntuz galdu zutela Azpandarrek. Ikusita Endaiarrek konfiantzakin hasi daudela jolasten, bere ritmoa dute, bonusean daudela Azparnekoak, edozein arbitroak errexera joko dute, kontaktuak xiflatu eta bi jarrutkitek alibi. Hori da. Baina, saiatu behar da. Ez da, behin besoa jetxi arte, partidu bukatatu ez dira besoa jetxi behar, eta suposatzen dut hori izaten ari dira. Gogor guazen mutilak, orain posible da, defentsa eta jaurtiketa aldenean. Ikusten dugu Azparneren alde Oian Sakartzazu mintzatu dela utxartean, berak integrazioa lortu du. Hasten da konfiantza hartzen, berak boza altsatzen du bere utxarteetan. 3 minuta eta 23 segundu falta dira partido honen bukaera arte. Eta Jon Sagartzazu Endaiako kapitainak, 2 jaurtiketa libre ukanen ditu. Endaiari 25 puntuko aintzina eskaintzeko. Ez dakitzuk Josu, 25 puntu desberdintasun ikusten duzun bi taldeen artean. Badira, hainbestekoa da bi taldeen arteko desberdintasuna, 25 puntu balio dira? Arraroa izan da, nola lortu den abantaila hori egia esan da, Ez da izan partziala handiak, esan nahi dut, izan dela pixkanako, txingurria bezala, nola egiten duten lan, holako abantaila izan da. Bai. Eta berriz baloia galdu dute Azpandarrek, baina berriz aportu orain. Importantea. Bizkarreko pase polita, Irene Blanchek. Eta eraso desordenatua Azpandarrentzat. Kanasta sartu behar dute bai ala bai. Kasik galdu baloia, sokoak Oian Sagartzazuk. Ez, motza. Labuja. Gaur ez da aguna, Ez, gaur ez da. Iruko jaurketetan ez dira finibili. Ez, Azpandarrak. Eta holako mailan
Ikusi dugu Julien Lonaizbergek joan den bi partietan 22 eta 28 puntu sartu zituela, eta aurten kriston zailtasunak ukan ditu. Eta epaileak zer ikusi du hemen? Hankakin gelitu dula bai. Kirolez trompatu da. Orain 14 segundu izango ditu, Endaiak, ez 24. Lehen esplikatu bezala, 14. 14 segundu erasoa bukatzeko eta saskiratze bat lortzeko. Endaiak gorriek. Baloia Ahnori azpian. Benjamin Konjok, iruko edo biko luzea utsegin. Baina rebotea, orain. Eta beste aukera bat, Patxi Batxategirentzat. Honek ez du kale ingo. Honek. Irukoa Patxi Batxategirentzat, eta ikusten dugu, sakona irukoa ere. Sangoienetxek baloia galtzen, baloia Endaiarentzat izanen da. Endaiarek berriz haien dominioa, haien multzoko lehen postua konfirmatzen dute. Multzoko talde azkarrena Endaia da, gaur konfirmazioa badugu. Bai. Oso partido serioa ginez. Oso serioa. Jokalari guztiak minutuak izan da, bakoitzak bere erara bere lan egiten. Bai. Eta hori importante da. 10 jokalariki kontatu, 10 jokalari zerbait ematen dutena taldeari, hori da funtsa. Eta argi da igoera jokatuko dutela, haien helburua dela EG2 mailara igotzea, EG3-tik EG2 mailara igotzea. Eta berriz lapurreta, ajunt desordenatua, erasoa, baloia azpandakentzat, bikoa, Sanek, baina Patxi Batxategik baloia unkitu du, eta kontra erasoa, gorrientzat. Barrura. Ui. Piskat laburra, piskat motza. Desorekatua zegoen Patxi Batxategi bere tiroa. Baina holako tiroak gustatzen zaizkio. Ikus dezagun txapel txikia. Bai. Baloia edo zerbait unkitu du. Baloia Endaiak entzat. Ahnok, bikoa saiatu baina hutsegin. Jon Txagarzazuk unkitu du azkenik baloia, eta beraz baloia perdentzat izanen da. Minutu bat eta 23 segunda falta dira partido remukatzeko. Endaiak 88. Azparnek irugaita bat. Orain bai esan detzakegu bai. Saiatu gera pixkat suspentzea txikitzen partida, baina orain zaila 27 puntu desberdintasunarekin. Irukoa Benjamin Dazkek, labur ere labur. Eta Endaiak berriz kontra erasoa. Bitxia da, Endaiak aintzinean dira, eta haiek dute denbora gutxien hartzen haien erasoak eraikitzeko, Azpandarrek denbora asko hartzen dute haien erasoak eraikitzeko. Baina hori da Endaiaren jokua, ez? Fite, azkar joita. Azkar egitea, Andoniren filosofia hori da, je rapid, defentsa ona eta baloia azkar atera. Defentsa ona ikusten dugu berriz ere, Patxi Batxategik baloia galdu. Hor polita egin izan nahi du. Bai, tiroa jaurtik eta ukatu, eta nahi zuen pasea itzuli Adrien Kriefi, baina Azpandarrak... Bai, ondo irakurri diote, bai. Atxiki dute, bai. 28 segunda partida bukatzeko, azken erasoa Azpandarrentzat, perdeentzat. Sanek lehen egidagoa pasatzen du, pasea Julian Lonaizbergentzat. Bai, blokeoa hor. Penetrazioa Sangoienetxek, pase polita, Sakeleko pasea. Eta iruko sakona. Ez, hau ere ez da sartuko, ez da Julien Lonaizbergen gaua. Bikoa Damien Barbierentzat. 3 segunda. Epaileak ez zuen partida horretan utzi nahi. Urratxak ikusi ditu, Patxi Batxategik urratxak egin ditu. Alakotan begi egitsi barrituzu epaile jauna eta partidua bukatu. Irukoa berriz ikusten dugu, labur berriz ere, etzen bere gaua, etzen Julianen gaua. Baina errebote ofentsiboa eta bi puntu Damienentzat. Lau 10 falta dira. Hortan bego, gaurko ipajaldeko derbia, Endaiak 80, Azparnek 73.
27 puntu desberdintasun argia izan da bitarten artean. Txingurri lan egin duen daia, pixkanaka, izan da momentu kritiko bat hori hirugarren laurdenean Asparne oso gogorratera denean, 4 puntutara jarri dira, baina lakoak ez baditu zu aprobetsatzen, hor egon da Maxinen lana, hor hirugarren lana oso serio egobili da, eta mantendu du hor taldea pixka batean, eta ja bere oportunitatea galdu du horre Asparne, eta, bueno. Bai, ikusten da partido oso fisikoa izan dela, oso intentsitate altukoa, baina bi taldeak ondo ezagutzen dute elkar, eta beraz besarkada politak ikusten ditugu. Erlazioa bikaina da. Laguntasuna nagusi da, Asparnarentzat partido latza izan da, ikusten dugu haien igotze xedeak pixkat hortan bukatzen direla, eta haiarentzat argunt kontrarioa, gau polita. Astu gaurko partidua, segi lanian, eta hola jogatzen dut, eta holako taldeakin seguro horribiliko direra. Seguro. Gaur falta izan zaie, sorte pixka bat kanpoko tirokin, ez? Iruko jaurtiketa bat edo bizartu dute bakarrik. Eta halako mailan... Bai. Usi dugu, azpunagatu dugu partido astapenetik, Asparnarek zailtasunak kontzituztela haien tiroak ezartzeko, hor ikusten dugu galtzaileek ere irabazdunak txalotzen dituztela, laguntasuna nagusi bitaldean artean. Eta Asparnerentzat buruak makur, decepzio handia aurpegietan. Baina sasoin bukaeran zaindu beharko da Asparne ere, sikur ez direla urjun egongo. Ez, talde polita dute. Talde polita, jaz baino talde osatuagoa, emaitzan ez da ageri, zeren jaz 20 puntu izan ziren eta orain 27 dira. Baina Asparnerek ere progresio handia egin du, urratx handiak eman ditu. Eta hor izango dira, sasoin bukaeran hor izango dira. Saiatuko gira jokalari batzuk agapatzen orain entrevista batzuen egiteko. Azken impresioak... Hor dugu Julen Irukoa. Julen Iruko sakona. Hor ikusten ditugu Asparnaren Iruko batzuk, baina gutxi izan dira, bai. Eta hor da... Hor dugu Adrianen Irukoa. Momentu importantea zen, Iruko hori ere bai. Bai. Excusez-moi, il a été trouvé des clés. La personne à qui appartient les clés fait l'apéro à tout le monde. Saiatuko gira Julen Grignon Etxezarreta basearen impresioak aurkitzen eta endaiarentzat Kerman Etxeberria ukanen dugu kanalduderen mikroan. Kerman hasiko da. Kerman, zorionak, nola ikusi duzu partido hori, astapenean pixkat zaila endaiarentza, baina txingurri lana egin duzue eta azkenean 27 puntuko utxartea lortu. Bai, beti bezala kostatzen zaigu partida hastea. Asparren bakigu beti fuerte hasten dela. Bagenekien fizikoki pixkat hobe egongo ginela, asko landu dugu partidu hau. Eta, eskertzea jende mordoa etorri dela eta izugarria izan dela partidu hau jolastea. Eta, Gaur ikusten dugu argikien dairen helburua dela maila zigotzea, EG2 mailara igotzea. Bai, hori da gure helburua. Lehen urtean ja zen gure helburua, ezin izan genuen helburua lortu. Baina, aurten esperogu baietz eta esperogu Asparrenek ere ez duela partido gehiago galduko eta gurekin igoko dela eta hurrengo urtean goiko mailan berriro derbi bat egongo dela, espero dugu. Agian kanalduen ikusten alko dugu, mila esker, Kerman. Zorionak. Eta horrein ikusiko dugu Julen Grignon Etxezarreta Asparneko basea, begi azpian edo mazalean puntu batzuekin. Nola ikusi duzuzuk partida, intentsitate handia ikusi da bitalden artean astapenetik? Bai, intentsitatea lortzen dugu emaitzen minuta batzuetan, baina badu hirugarren derbia da, endaiaren aurkako lehen partida, aurketakoa.
Ez dugu defentsarik emaiten, defentsan lotxagarria izan gira egon, 80 puntu hartzen ditugu, eta holako partidetan badakigu hobekien defentsa hartzen duene taldeak irabazten duela beti, eta usu holako taldeetan karaktera hola ikusten da, defentsan ikusten da, eta identitatea hola lortzen da. Guk badakizkigu taldea apalak eta ertainak irabazten, baina gure identitatea berdugu asko azkarragoa izan, eta ezin dugu holako partidetan 80 puntu hartu eta holako defentsa bat lotxagarria izaitea. Lortu dugu minuta batzuetan, baina ez da posible partida oso batan hola izaitea. 27 puntuko desberdintasuna izan da bi taldeen artean bukaeran. Uste duzu hainbestekoa dela, bi taldeen arteko desberdintasuna? Ez dut uste, gaur partida biziki txarra egin dugu, defentsan egin dugu 5 minutaz bigarren mitaenan, baina ne ustez zen olako desberdintasuna. Gero endaia argiki fisikoagoa da eta hobekiari da, hori ezin dut ukatu. Haien lehen dukian dira eta normal da, espero haiek upatuko direla ondoko mailera, baina frustragarria da, eta badakigu, aipatu dugu urketarako partidan, aipatu dugu endaiako partidan, eta ez dugu lortzen defentsatzen, eta behar dugu serioski gure artean bildu, eta defentsan hasiz, eta gure intentzioa ere da maila zigotzea, eta urbil gira, baina badakigu zer jeskaz den, eta urrengo partiduetan lortuko dugun, eta baitugu bi partida biziki garrantzitsu urketaren kontra, eta ondotik gure bermailan den pontoak zen aurka, eta beharko dugu edo defenditu eta partidak lotu edo gaur bezala haugoi puntu hartu. Mil esker. Mil esker zuai eta mil esker kanalduri partida entzat. Mil esker, Iblen Rino Etxezageta Azparneko basea eta guk hortan utziko dugu gaualdi edera. Bigarren aldia zen kanaldu den saskibaloia ikusi ahal izan duzuela. Gaualdi edera ukan dugu, emaitza potoloa. Potoloa baino partida polita ikusteko. Hori da. Uste dut hortan usten ahalko dugula. Bale, urren arte. Urrengo arte, gora Euskara, gora Kirola eta gora Euskal Kirola. Gabon, Josu. Ondo esan da. Venga, gabon denoi.